Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri Bigarren Kafera. Gaur maiatzak 19 hasiera emango diogu Afrikar asteari. UNESCOk sortua urteroko ekitaldi bilakatu da aste hau. Afrikako kontinenteko estatukideak biltzen dituen erakundeari esker. Afrikaren ondarea erakusteko hitzaldi, zinema emanaldi, gastronomia, erakusketa eta beste jarduera askoren bidez kontinente hau ezagutzeko aukera izango dugu. Astea gaur hasiko den arren gurean bereziki larunbatean ospatuko dugu. Bai, 9. Gasteizen jaialdi bat antolatu dute. Aurten Afrikaren astearen ekitaldi nagusia Gasteizen bizi diren Afrikako diasporako kideek antolatu dute eta Florida Parkeko kioskoaren ingurumarietan egingo da. Oihal artean Afrikako oihalen tradizioa erakusketa, magia ikuskizuna, ipuin kontalariak, dantza lehiaketa, Afrikako eta Euskal Herriko arropa tradizionalaren moda desfilea denetarik egongo da. Orduan guk ere egin diezaiogun lekua Afrikar ondareari. Adibidez, gaurko egunez jaio zen Ima Bokum Ima Modia abeslari modeloa eta emakumezkoen mutilazio genitalaren aurkako ekintzailea. Zorionak Modia. Maliko Bamakon jaio zen Fula etniako familia batean, 7 seme-alabetatik seigarrena da bera. 6 urte zituela, gurasoek abesbatza batean apuntatu zuten eta kantugintzarekin maitemindu zen. 2009an argitaratu zuen bere lehen diskoa, Every Day is a New World. Tile bɔra u y'u kali u tɛ Kidali segin anw ma an ka dugu bɛɛ ka ci don o don suruku donna an kan ka tɛ hinɛ an na an ka mago bɛ ka muruti sa k'u tɛ ka feerijɛ la sa u ko k'u b'an faw minɛ k'u b'an baw minɛ tile se kuncɛ fɛ k'u b'an da minɛ. Blackout, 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 blackout. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Urtebete beranduago, Abisoye Aijaki Akinfolarin jaio zen, Akuren, Nigerian, emakume eta neskatoen defentsan lan egiten duen ekintzailea da. Pearls Africa Youth Foundationen sortzailea da gainera. Erakundeak Nigerian behar beste arreta jasotzen ez duten eremuetako gazteak heztea du helburu. 2018ko azaroaren 1ean, C N N-ek, Ajayi Akinfolarin urteko 10 heroietako bat izendatu zuten, eta hilabete horretan bertan B B C-ko 100 emakume garrantzitsuenen zerrendan sartu zuten. Azken urteetan hainbat programaren bidez, besteak beste, Girls Coding, GC Mentors, Girls in STEM eta Ahalduntze Eskuak gaitasun teknologikoak garatzen laguntzen die neskatoei. 2012tik erakundeak 10.000 emakume gazte baino gehiago trebatu ditu kodetzen. Tomorrow is not fair. Don't worry man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Get a shower, please. Status D, status D. You gotta see how you live. Yeah. Doesn't know where I leave. I'm looking for upstairs. Take it easy, pal, go step by step, step by step. The game plays with us. We want you not to make a plan. We want you to feel empty, yeah, if you don't play, if you don't play. Ildo horretatik jarraituta gaurko egunez Grace Allel Williams aipatu behar dugu, matematikako irakasle nigeriarra izan zen. Zehatzago doktoretza bat jaso zuen lehen emakume nigeriarra eta gainera Nigeriako edozein unibertsitateko lehen emakumezko errektore ordea. Alele Williams UNESCOko Hezkuntza Institutuko Gobernu Kontseiluko kidea izan zen, nazioarteko hezkuntza plangintzako institutuko aholkularia ere izan zen. Hamarkada batez Newtonen, Massachusettsen kokatutako Afrikako matematika programako kide izan zen eta Afrikako Matematika Batasuneko lehendakari ere bai. Eta beste 10 urtez, zientzietako hirugarren munduko emakumeentzako erakundeko lehendakari ordea izan zen. 2022ko martxoaren 25ean zendu zen, 89 urte zituela. Olio, Ede, Efe, Ede, Efe, Eton, Ede. Àwọn iṣẹ́ ìyanu tí ó ti kọ nípa ayé rẹ̀ yóò ṣe yóò ṣe. Kila kutini mikononi mwa Mungu yote. Hey! Un, un. Kirolariak ere aipatu beharko ditugu. 1974ko gaurko egunez jaio zen Samuel Okwaraji, Nigeriako futbolari profesionala eta abokatua izan zena. Okwarajik 1982an utzi zuen Nigeria nazioarteko zuzenbidea ikasteko Erroman eta bertan lehen mailako Roma taldeak fitxatu zuen. Jokalari ez ezaguna zenez, zaila izan zen taldean aurrera pauso bat ematea eta beraz Dinamo Zagrebera joan zen eta gero Alemaniako Stuttgartera. Okawari Alemaniako lehen mailako lehenengo futbolari afrikarra izan zen. Tamalez askok bere heriotzagatik ezagutuko duzue. Okwaraji 1989ko abuztuaren 12an hil zen futboleko munduko koparako sailkapenerako partida batean. 10 minutu falta ziren partida amaitzeko, baina Okwarajiren bihotza gelditu egin zen. 25 urte besterik ez zituen. Aizue, horrela ezagutu ditugu Afrikako hainbat pertsona garrantzitsu, baina nola ez afrikar jatorriko pertsona bat aipatu behar dugu. Malcolm Xa gaurko egunez jaio zen 1925ean. Nebraskan jaio zen familia afroamerikar militante batean. Bere hiru osabak gizon zurien eskutan hil ziren, eta bere aita tranbiak harrapatuta hil zen ofizialki istripu gisa kalifikatutako gertakaera batean. Nahiz eta askoren ustez talde supremazista zuri batek eragin zuen istripu hura. Handik gutxira ama psikiatriko batean sartu zuten eta Malcolm eta haren anaiak banandu eta harrera etxe desberdinetara bidali zituzten. Malcolm New Yorken ibili zen hara eta hona, Islamaren nazio erakundean izena eman zuen arte, bertako hizlari kementsu eta eraginkorrena bihurtu zen berehala, horrela eskubide zibilen aldeko borrokaren aurpegi ezagunenetako bat jaio zen. Askatasunaren eta justiziaren alde egindako borrokari esker, aktibista askoren errespetua lortu zuen mundu osoan, eskubide zibilen eta borroka antikolonialen eta askapen nazionalaren aldeko mugimenduek markatutako garai batean. Tamalez, bere ideia iraultzaile guztiak garatu baino lehen tirokatu zuten. Here, at this final hour, in this quiet place, Harlem has come to bid farewell to one of its brightest hopes, extinguished now, gone from us forever. It is not in the memory of man that this beleaguered, unfortunate, but nonetheless proud community has found a braver, more gallant young champion than this Afro-American who lies before us, unconquered still. Baina aizue gaur saioa emakume bati eskaini behar digu, Maurizia Aldeiturriagari gaurko egunez zendua, 20. mendeko euskal musika herrikoiaren erreferente izan zen emakumea. Aupa Maurizia! Aupa, eta goazen gaurko gonbidatuekin. Manix Mujika eta Andoitz Urdapilleta etorriko dira Donostiako bertso potajiari buruz hitz egitera. Datorren igandean Amurrion egingo den vermut egunari buruz ariko gara Gaizka Barañano antolatzailearekin. Eta Ipar Euskal Herrian laborari gazteekin lanean diharduten Trebatu ekimenaz ere ariko gara Miren Hariñordokirekin. Eta noski kontu gehiago ere bai, eguerdira bitartean. Entzuleok, ba, maiatzak 19 ditu gaur eta asteartea da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbegozo, egun on. Baita zuei ere. Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on. Eta zuekin da Noa Gaztañaga Oiarbide, egun on, Noa. Egun on. Eta zuekin Xabi Arrieta González, egun on. Egun on, egun on. Ostras, zure lehenengo abizena ahazten ari zitzaidan, ez bigarrena. Ikusi dut. Wow. Goiuri Zeizarandi, egun on. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1185garrena du. Goizak 10:18 maiatzak berriz 19 eta gu 6 hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi bigarren kafean zarete, Naiz irratian. Ba, esandakoa entzuleok, hementxe seikotea elkartu gara, zuekin, ba, maite duten tartea behar bezala osatzeko, eta maite dut sorta luzea izango dugu ezkerretik eskubitara hasita, ba, Julen Goikoetxea Orbegozo, zuri dagokizu maite dut hori abiatzea. Barkatu, Julen. Maite dut ez bat dakart, eta bueno, asteburuan izan da nesken emakumezkoen itzulia jokatu da, eta askotan aipatu ditugun kontua dira, baina uste dut, ez duela behar adinako duintasunik emakumezkoen itzuliak antolakuntzaren aldetik, alderaketa bat egitea nahikoa da, ez? Emakumezkoen itzuliak, ba, barkatu, gizonezkoen itzulia egiten denean, komunikabideak, antolakuntza bera ere, ez dakit zenbat aste lehenagotik, gauzen berri ematen, ez sekulako aurrerapenarekin ez dena esaten hasita, baina ibilbideak, ordutegiak, eta bestelakoak, komunikabideak, dena gainean izaten dira, eta emakumezkoen itzulia iristen denean, ba, kasik ere, aurreko egunetan eta erdi ezkutuan galdezka ibili behar izaten da, ba, parte hartzearen daturik ba ote dugun, ibilbidearen daturik ba ote dugun, komunikabideetan ere askoz presentzia txikiagoa izaten du, eta aurrekoan ere uste dut kontakizun batean aipatu genuela, ez? Ba, itzulia hasi zen egunean, ostiralean, hainbat hedabideetan gehiago zela albistea, itzulia pasako zen hainbat hiritan itzuliak eragingo zituen trafiko oztopoena, itzulia bera pasako zela baino. Eta beste komunikabide batzuetan, ba, ikusi dugu gizonezkoen itzulia hasi denean, zuzeneko kontakizunak, itzulia, eta akaso ba, trafikoan izan ditzaken ondorioak, ba, hantxe, azpian, lotura txiki txiki batean, eta kasu honetan berriz, ba, justu kontrakoa, ez, itzuliaren berri eman beharrean, ba, itzuliaren ondorioz, herri honetako erdigunea itxita egongo da, halako ordutik halako ordutara. Eta uste dut, ba, ez dela justua, eta akaso, ba, antolakuntzari berari ere gero eta nabarmenago ari zaiola geratzen, bai, emakumezkoen itzulia antolatzea akaso, ba, gehiago dela konpromisoko gauza bat, ba, gustuz egiten den zerbait baino. Ba, nik gauza bat gehituko dut, maite dut hortara, maite dutarekin bat eginez gainera Julen, eta da itzuli hori gehien bultza lezakeen euskal txirrindulari ohia hedabide batean esatari ari dela, Leire Olaberria, Euskal Telebistan esatari, eta ondo gainera, asko duelako kontatzeko, lastraketa hori antolatzeko bidean, ba, topatu zuelako antolakuntzarako eta gauzak ondo egiteko eta ilusiorako, ba, ukatzen zitzaion espazio bat, ezta? Eta uste dut hemen hausnartu behar dugula denok, batez ere, itzulia diru publikoz jositako itzuli bat delako eta diru publikoa tartean dagoenean exijitu behar direlako, akaso beti, baino bereziki diru publikoa denean, ba, erdian dagoena, gauzak behar bezala egitea eta nolabaiteko pink washing edo, ba, feminismo edo berdintasun, aurpegi garbitze bat egitetik haratago, gauzak benetan egitea, ba, sinistuz egin behar direla. Eta ez, ba, oraintxe egiten ari diren bezala. Eta egia da, konta genezakela eta kontakizunean zehar, bueno, egin ditugu hainbat eta hainbat kritika, ba, ulergaitzak diren eta duintasunetik urruntzen dituzten hainbat egoera emakumezko itzuli horretan, ba, zoritxarrez. Eta bien bitartean, barkaiazue, baina Iban Martin ari gara entzuten, hementxe Gorka Benitezekin, kolaborazioan Roberren, bibotia, bihar, gurean izango da, bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetan, ba, bere lan, berria, zaurietan, lore, EP bat, bueno, ba, dolutik sortutako EP bat, ba, ondu duelako musikari lekeitiarrak. Hemen ari gara, egun on, ez da ikusten irudia, bai, bai, barkatu Gorka, hori aspaldi izan da, jarri dugu. Urretxu Zumarragan taldea egongo da herriarteko txapelketa herrikoian finalan. Zozketa duzue, nik sarrera daukat, ja, jo, Gorka lasai, Inoiz tarteka sarreraren bat, zozketa bidez ez lortzeak ez du suposatzen arazo baten, nahikoa lortzen dituzula bestela ere. Julen praka motzetan ja, jiji, ostiralean ju nola, ostiralean Julen praka motzetan juten baldin bada, ni dakidan batek, altzagarrateko Whitney Houstonek, lepotik helduta. Dress code daukagu. Julen, bazara galtza praka motzak jantzi eta ja kentzen ez dituen horietakoa? Saiatzen naiz. Orduan, ja, denboraldia hasi da. Nahiko nuke hala izatea. Ados. Gero azaro aldera lehendabiziko katarroa harrapatzen dudan bitartean, horrela ibiltzen naiz. Xabi Arrieta dauke pinta bat ere galtzamotzen, klubekoa izatearena. Aldan gehienetan galtzamotzak, aitakin beti, zea, diskusio gala aukitzet, ez? Beak baremo bat jartzeit, 20 gradukoa, eta esatit, 20 gradu azpitik, galtzamotza janztea behai arraro egite zaio. Be, barkatu, 19 gradu Tolosan oraintxe. Bai, kanpoan. Bai, galtza janzteko Hemen 20. Hemen 20. Ja, Ya está. Ya está. Bai, ya está. Horregatik, 19 esan ez. Eta gaur 23 gradutara igoko da temperatura. Bai. Behintzat hemen, Bai. Noa, aulki hori altxa zazu pixka bat. Ikusten zaitut hain txiki. Ondo nago, bai. Nik hor, beti aitarekin. 20 azpitik, Hor bai. Galtzamotza jarri eta esan, noa zoaz galtzamotzetan iteun hotzakin. Ba, hotza, pues, Kalera. 18 gradu. Zuk esan La Guardian 22 gradu daudela oraintxe. Ba, ez. Dale, listo. 18 gradu, euririk ez du egin behar, ni beroa pasatzen dut beti, ya está. eta ja 20etik gora, sudaera gabe ateratzea, fuf, ja da beste kontu bat. Nire maite duta da oso nekatuta nagola, nire gorputzak behar du lasaitasuna eta ze ederrago esan ezin ikustea baino topiken harrituta nago ze izangoan kontzertuan, gero trago batzuk edo kroketak. Ba ez dakit, berandu bukatuko dugu Gorka, eta hurrengo goizean Madrilera abiatu behar dugu, Julen Goikoetxea, Janire eta hirurok, han kontzertu bat, dugulako postal koleksionistekin, beraz, gero bixi-bixi etxera joan beharko dugu, Akaso trago azkar bat hartuko dugu, gehiago ez. Nekane Altzelai, kaixo hirukote, Saba Alkair, hondartzatik zuen saioa ikusten bai, hondartzatik, Egiptoko hondartzatik, zerrila. Baina, emakume hau nola bizi den, ez? Ondo hitz egin. Eh? Ondo hitz egin. Bai, barkatu, Nekane. Bai, zerria dituzu eta konfiantza dago, baina, bueno, bai, barkatu, entzuleok, nola esango dugu hitz politekin, Aizu, besterik gabe. Zer? Ez dakit. Aizu, nahikoa duzu beste hoi hemen, muturraren aurretik zure hondartza sasoia pasatzen, eh? Baina Peppa tira. Pig, hola. Peppa Pig, hoi finagoa da. Txerri maitagarri modura Peppa Pig esan Peppa Pig, ezkero. ja, claro. Ai, Peppa Pig. Dantza 44. Egun on, gaztiak indiokerrek, Noa eta Xabi zigortuta eneko kamiseta hori. Ba, jertxea da, Ja, Da eta jertxe finaino jertxea da, bai. Bai. Erakutsi, ba, nahiko jertxe iluna da. Ez, baina atzean dauka sekulako, bai, horregatik. Ah, claro. Eta kamaran Kamara nahiko atzetik dauka eta ikusten Bai. da, ikusten da, bai. Dantzak gaur zer egin dugu dantza? Bai, bai. Nekane? Bai, bik ez. Bik ez? Ah, horregatik diote zigortuta. Ni arazo teknikoak zuzentzen nebien, eh? Bai. Ah, arazo teknikoa zer da, hasi aulkitik ezin altxatzea? Ez, ordenagailuak. Bai, edizio lanean. Hemen labanak fin dabiltza, eh? Ondo zorroztuta dabiltza labanak, eh? Ez da gutxiagorako, eh? Ez, ez. Ez da gutxiagorako hemen dantzara etorrita ez egitea, eta noak ze aitzaki dauka. Ez dauka. Ez, berez kontua zu. Dauka Ni eta listo. abisatu dit, ni. Oso ondo. Oraintxe jarriko dizkizugu biharko asteazkeneko saiorako lanak. Ze agortuta esan du Gorkak, eta Gorkak botere asko dauka saio honetan. Gorkak esaten baldin badu zigortuta, zigortuta zaudete. Egun on dio Edita Brokosek, Xabini justu ikusten zaio, Xabiri justu ikusten zaio. Justu Bueno. hori izkinean, a ber, Goiuri. A ber, kontua da jende asko dagoela hemen. Sartzazu Goazen kamera, igual. behar bezala ikus dezagun, Xabi. Ah, Goiuri da hemen planoaren ardura duena. Barkatu, barkatu, barkatu. A ber. Ikusten al duzue orain? Nik ez, Goiuri. Ba, kontua da piztu egin beharko duzula. Goiuri, Piztuta dago, zuk sartu egin behar duzula emisioan. Sartuta Goiuri, daukat? kendu ni eta beste jarri. Nik Mesedez. sartuta daukat Atom X Cast 3 4 5 5 2.0 bat 0 0. Balio dizu horrek? Bai, ba, ze horrek jartzazu irudian orduan. Eh? Aire kontrolatzaile bat ematen zenuen Goiuri. Bai. <laughs> Hegazkin batekin hitz egiten. Ez dugu Xabi ikusiko, pena bada. Ah, baina pena bada. egin al duzu orduan. Zer, baina ze egin behar dut? Joder, maiatzak 19 2026. urtean Kontatu entzuleok. iazu, ze egin behar dudan, esaiazu? Ba, hemen zure irudia, Ez baino beltzan dagoela ba. Tensión en la condomina. ba, ez dakit zergatik. Ah, claro. Ari ginen, Bueno, hemen bestela ja. motuko gara. Eta Ez da ezer Oi, moituta. pasatzen. Gu moitze hau bestela. Ez, a ber, Gorkak Xabi ikusi gabe ere bizi iraungo du. Lasai, lasai, utzi, kamara, utzi, kamara geldi. Ez, lasai. Jo egon da idea Gorka imaginazioari tiraka, ez da zer gertatzen. Egun batengatik ez da Baki ezer hemen pasatzen. dagoela, no? Ez. Gainera emakumeen itzulia ezohiko egunetan eta ordutegian da, dio hemen Gorkak. Zergatik ez atxalden, bueno, hor egutegien pilaketak, giroarekin bat egitea, eta egia da lasterketa guzti guztiak topatzeko aukerarik ez. Ohituta gaude goi mailako lasterketak arratsaldez ikusten, baina gaur egun mundu osoko ziklismoa jarraitzen dugunok, eta batez ere, ba, nahiko engantzatuta daudenek, Julenek ziur, goizeko ordu bietan ere ikusten duela UAEko turra eta horrelakorik, beraz, arazorik ez dago hor. Bai. Egia da arratsaldeko ordutegia ziurrenik txukunagoa dela, ikusgarritasun ikuspegi batetik, baina beste data batzutan kokatu beharko litzateke, hor ere beste lasterketa batzuekin talka. Tira, ulertzen dut ez dela erresa, baina bai, planteatu liteken zerbait ere bada. Eneko, zein da zure maite duta? Ba, bueno, nik dakat, maite duta eta maite dut eza den gauza bat, biak aldi berean. Eta hori da udara gerturatzen ari dela. Maite eza nun dago? Ze, seguraski, bueno, hortik hasiko naiz, maite eza nun dago? Ba, udararekin batera etortzen da beroa eta toki batzuetan ezin egon Bai. izana. Galdera tekniko bat egingo dizut. <laughs> Esan. Zer eramaten duzu? Zer da arazoa? Beroa edo hezetasuna? Nere kasuan hezetasuna. Nik esango nuke bien nahasketa. Bien nahasketa. Bai. Bale. Ez, bueno, askotan izaten delako, askotan Bai. beroari ematen diogu kulpa guztia, baina gero joaten gara Bai, egia da. hezetasunik ez dagoen leku batera bero handiarekin eta asko hobeto egoten gara. Bai, egia da, hezetasunik ez dagoen batokietan, ba, bai, dala, eramangarriagoa edo, bai, eramangarriagoa, ba, beroa. Baina, bai, nik esango nuke bien nahasketa horrek, eta claro, kontuan hartuta, ba, Euskal Herrian zati gehiengo bat, ba, oso toki hezea dela. Bai. Ba, orduan bai, eragiten du. Orduan hori da, udararen alde, nah. Txarrena. Bai. Eta ona? Eta ona? Ja, ona zein da orduan, ez dut ulertu. Maite dute zein da? Esan du Udara datorrela. Orain, Ah, bale. esan behar dut. <laughs> Bigarren zatia dauka, noa, bigarren zatia dauka, maite dut honek. Eta bigarren zatia da, ba, udararekin batera, ba, badatozela, herriko festa eta parrandak. Eta hori. Bai, hori hala da, hori betikoa da, ez festak, parranda, baina parranda nahi duenak urte guztian ere badauka. Bai, hori ere Ja, baina egia da. Zer udarako gustatzen parranda. Kaleko parrandak gustatzen Bai, zaizkizuela esaten dut. kalean eta txosna giroan eta Bai. Bai, giro horri, horren etorrera esan nahi dut. A ber, egia da, nik urte guztian damakit parranda egiten, <laughs> eta beraz, ba, bai. Baina bai, udaran, ez dakit, parrandak badute beste xarma bat, ez? Gustatzen zaizue parrandan zabiltzatenean egunak argitzea? Bai. Ez. Bai. Ze hor ere jendea denetari dago batzuk argia ikusten dutenean vanpiroa bezala ezkutatu egin behar izaten dute. Beste batzuk berriz egun argitzen du eta indar berritu egiten dira. Neri gustatzen zaitena da, uste dut udarako parrandatetikan tabernatan ez sartu, osea, ez sartzeko beharra eukitzea, hau da, ahal dezula egon kalen, kalen egote daukazula, parrandan baita, hau da, giroa kalen baita dagoela. Ez da barran bakarrik. Barriko bizilagunek ere horixe pentsatzen dute, bai. Ni neguan ere kalean egon zalea naiz ez pentsa. Bai. Bai, beti izan naiz erretzen ez duen erretzaile hori. Ja. Erretzea goaz bazukinoa kanpora. Bai, ez dakit. Ja, bueno, ni tarteka, baina bestela. Ez dakit. Eske etxera itzuli eta ja eguna egotea depresiboa da, eh? Eta gurasoek ez harrapatzea, pff, ui, okerra. Argiarekin atera, eta argiakin bueltatu etxea, eta esnatzeakon argia berriz ere. A ber, egia da, Berriro konbertsazio hau ez, mesedez. Neguan beste aldera egiten dugu. Neguan ilunpetan ateratzen gara etxetik eta ilunpetan bueltatu gara lanetik. Orduan besteak ere iluntzekoa Zilegitasun parea baldin badu, besteak ere parekoa bai. du, bai. Zer gertatzen zaizu Goiuri ba? Jo, ba, ordua aldatzen denean, ja eskaintzen diogula denbora pila bat hitz egiteari, ba, Bueno, Goiurirentzat ba. gai batzuetan beti da gehiegi, eta beste batzuetan inoiz ez da gehiegi. Goiuri, zuretzat ordu aldaketa niretzat Met Gala bezala da. Hori da. Hori da. Xin, zing, zing, zing. Zing, zing. Hala ere gauza ederra da etxera itxi eta niri ez zait gertatzen, aita jubilatu zelako, baina ba, garai batean ba, igual parrandati bueltan aita gosaltzen lanera joateko eta arekin gosaldu, periodikoa ekarrita, tak, seme ona ez dela, eta zulotara, da aita lanera. Zer zen hori, eh? Opilak hartuta etxera ba, ezpada ere, ba, bai. bronka txikiagoa izaten den edo. Jo, eta deskuidon bezperako tortilla patata horre frigorifikoan eta... Bai, bai. Bueno, zer ziren garai horiek? Ba, beste batzuk, ze gaur guk ez dugu parrandarik egiten entzuleok oso jende fina gara, oso jende zintzoa gara, eta horrelakorik ez dugu egiten, bueno, Goiurik, bai, Goiuri oso parrandazale da, baina besteak ez. Zein da hurrengo maite duta hemen? Ja, galdu egin naiz. Noa? Noa. Ez, ni. Bueno, nik ekarri dut maite dut ez bat, dala, bueno, larunbat honetan izan dira nere lehengusuan urtek, eta nere lehengusuan, osea, bizi dira nere ondoan, hau da, nere bizilagunak dira. Eta orduan, bueno, askotan juten ez berengana, eta jotzeie, ez dakit ze zemuz, eta larunbaten bere urtek izan da, ba, joan nintzen beregana, oi, larunbat egun guzti, ba, hiru aldiz hasi, hobe dola, eta ez nion harrapatu etxen. Besten, hurren iganden joan nintzen baita, bueno, ez zeon. Total, nere amai galdetu nion asteburun ba, ze ingo dieu, zer erosiko dieu, Aimar, nere musoa, Aimarrei ze oparituko dieu. Eta nere amak esaten zuen, ez, dirua emango diot, dirua emango diot. Bai, esan ziten diruakin ondo. Ta nere galdera zan, a ber ze momentuan utzi dion oparik itea. Ze nere ingurun kriston pila gertatzea, eta nere familin baita, eta nere kuadrillakon familitan ta hola, oain super ohikoa dala, dirua ematea, oparik beharren, eta niri iruditzen zait kriston tristea, eta atzo eman nion nere amai, kriston txarla esan nion, jo, ama. Eta ez zaizu iruditzen politagoa jute bagea momentu baten, zerbait erosi zaio, ez, eske beak esan ziten diruakin ondo, beak ingo zula, gero nahi zuna, eta azkenen atzo konbentzitu nun nere ama, atxalden joan ginen Tolosako denda batea, eta opari bat erosi genion nere lehengusuai, eta esan nion, bez, ya está, nere lehengusua superpozik, gustatu zaio oparia, eta ya está. Oso ondo noa, bea, zigorra altxako dizugu, ze maite duta oso oso ona izan da. Amari txarla bat eman nion esplikatuz, barkatu, Ez, baina nik uste gurasok gaur egun, eta nire kuadrillan pilo gertatzen da, konbertsazio eukitze dugu, dirua eman diote, ah, bale, hobena, askotan hobena, eta ya está, eta zuk itezu nahi zuna, jo, baina pixkat iruditzen zait, aro, ja utzite deula pentsatzea, ba, ze gustatzea gustatuko zaio pertsona horrei, zer diot oparitu, ez dakit ze, ja askotan ez dakigu ez da, pertsona horren gustoko gauzak zer dian, ez dakit, nire ingurun behintzat pilo gertatzen, igual zuen ingurun ja ez, igual zuen ingurun oraindikan gauzak oparitzen jarraitzea, ez dakit, baina nire ingurun behintzat ohitura hoi bastante galdua. Nik egia esan, aspaldi ez dut hola urtebetetako gurasoen eta nolabait opari egin behar diren horiek jasotzen. Tarteka norbaitek urtetan zerbait oparitu izan dit, eta guai, baina ez, baina gogoan dute garai batean pixkat gauzak erreste aldera eta bai, dirua eta hola eta beti. Eta bai, behin, izebari, esan nion izeba, ez ziazu dirua eman. Ez zerbait oparitu bilatu eta orduan, ba, bai, pixkat burua estutzen zuen eta bai, nire alde eta Eta zuk egiten dituzu? Nik tarteka egiten ditut opariak, baina normalean nik opariak urtebetetzetik kanpo ere egiten ditut gehiago urtebetetzetan baino. Bai. Eta ez bazaizu gustatzen, ba, bueno, beti dago tiketa aldatzeko, eta ya está. Beti sartu da tiketa poltsan. Hoi da, bai, ya está. Preziorik gabeko tiket hori, ez dezala inor jakin, opariak zenbat kosta duen, ze hori ere bada, guau. Bai. Pixkat, amonak paga hola iskutuan ematen zizunean Baina hori garai batean gehiago zen. Gaur egun jartzen duzu produktu horren erreferentzia eta past, saltzen dizu. Ja, hoi egia. Bueno, denda jute zea ikustezu kamiseta o arropa berdina eta hortxe dago. Baita, baina bueno. Xabi, zein da zure maite duta? Noaren asko gustatu zaigu, eh? Pixkat, amari telefonoa gehiegi erabiltzen duenaren bronka botatzea bezala, ez? Pixkat. Bai, bai, oso ondo. Ba, nik ere maite dut eza. Ni atzo sartu nintzen estudio honetan goizeko 9:05 artean, poz-pozik pastak ekarri nituelako, berez praktikaldi hau gazola, eta eskertu zidan bakarra Goiuri izan zen. Ai, eskerrik asko, Xabi. Men? Txin, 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 kamara hau Xabirentzako. De hecho, ikusten nuen ikan. Ez, hortxe. Sartu nintzen poz-pozik, pastarekin, Goiuri hemen mahaian eserita zegoen, eta Eneko eta Noaren galdera erantzuna izan zen, zergatik ekarri duzu? Ja. Eta, bueno, nere praktikaldiak ostiralean bukatu nituen, eskertzeko ekarri nituen, hemen jarraitzen duelako, eta baina hemen jarraitzazu. Bai, nahiko itxusia. Biek erantzun berdina. Eta esan, bueno, eta orain, kajari begiratzen jozu, eta hemen Goiuri bakarrik ez ditu jan. Ez, egia da. Eskerrik asko, Xabi. Nik bakarra jan nuen atzo, esan nizun bihotzerra ematen didatela, eta adinaren kontua izango dira, baina bai. Baina egia da nik ere pixkat geratu nintzela hola ataskau, ez? Xabik bukatu duelako, baina jarraitzen du gurekin, orduan, egia da. Trantsizio hori. Trantsizioa. Ba. Ziklo hau bukatu, uparia ekarri eta beste bat hasi. Hau, futbolera ekarrita da, zera, eguberritan liga txapeldun izaten den hori bezala, ez da? Ba, antzeko Denboraldia bukatu gabe, ba, jarraitzen du, baina ja ospatzen. Obsesio bat luzatu. Hori da, oso ondo. Bai. Urruna bat ez ekarri, Xabi. Horrela asmatuko duzu. Bat ez ekarri eta listo. Goiuri zein da zure maite duta? Nere maite duta da, pixkat ironikoa, ze atzo hemen aipatzen aritu ginen mikroetatik kanpo, ze preziotan dauden pilota finalerako sarrerak eta. Eta aitortu behar dizuet, ba, harrituta geratu nintzela, ez naizelako ni pilotazalea eta ez dut kontrolatzen normalean ze preziotan egoten diren sarrerak, eta bueno, ba, iruditu zitzaidan, bueno, prezio altua zutela. Baina ez dut inon kritikarik ikusi. Eta orduan gaurko nere maite duta, edo berez maite duteza da, nola kirolak baduen supremazismoa baita horretan ere, ez? Futboleko mundialeko sarrerak lortzeko sekulako ilarak egitea estadio baten kanpoan ondo ikusia dago. Zuk lo egiten balin badezu estadio baten kanpoan Taylor Swift ikusteko, gaizki dago. Zuk ez dakit zenbat ordu pasatzen balin badituzu ordenagailu baten aurrean, kopako finaleko realereko sarrerak lortzeko, eta zure lanetik ere, ba, zure eginkizunak alde batera uzten badituzu, 12etan puntuan webgunera sartzeko sarrerak erosteko, ondo dago, eta gainera lankideek ulertu egin behar dute, eta ulertu egiten dute, eta ez da ezer gertatzen, neskato batek, ba, klasetik ihes egiten balin badu K-pop kontzertu baterako sarrerak erosteko, bueno, haze frikia, edo haze lotsagabea, edo nola posible zure eguna gelditu duzula sarrera hauek erosteko. Edo pertsona batek, Zetaken mitoaroa ikusteko 60 euro gastatzen balin baditu, noa zoaz gero esango dugu ez daukagula dirurik eta 60 euro kontzertu batean ikusteko eta hemen eta non eta San Mamesen, eta hori gaizki dago, baina 130 ordaintzen dituzu pilota partida bateko finalerako, eta hori da euskal kultura babestea, eta euskal kirola babestea. Eta uste dut, asko gertatzen dela, eta ohartzen garena, baina gehiago gertatzen dela, kirolaren supremazismo hori, ez, kulturarekiko, eta horixe salatzera nator. Kantua bukatzeko azken akorde bat. Ba, nik maite dut bizi-bizi egin beharko dut, ze zozketa ere egin. Denak isilik geratu zate, beste maite dut guztiekin bazenuten zerbait esateko, baina denak isilik geratu zate. Ni ados nago zurekin, Denok daukagu bekatua. Ah, ba, pentsa, nik ez nizuen esan nahi, baino demagogia puntu bat hartu diot. Zure maite dutari, Goiuri. eta isilik geratu naiz horregatik. Baina jake galdetzen duzun, claro, nahiago dut hori jake galdetzen duzun, demagogia puntu bat ikusi dut. Nahiz eta gauza batzuekin ados nagoen. Baina egia da, parekotasun horietan bapatean mitoaroa zuritzen ari ginela pelota partiduen prezioak altuak direlako. Mitoaroa esan dezakeen, Harry Stylesen atzo Amsterdamen eman zuen kontzertua esan dezakegu. Baina erabili duzu mitoaroa ze hori euskal kultura defendatzea da pelota eta bestea ez, eta erosi dudan azken sarrera delako. Soldata duinen diskurso horretan entzun dugu Iñigo Etxezarreta duela gutxi, entzun genuen Peio Reparaz, bai, eta hor ere, akaso demagogia pixka bat badago zoritxarrez, soldata duinen diskurso horrek egi guztia eta zintzotasun guzti guztia ere, Ba, beti ez duelako, eta errexegi erabiltzen dugu komodin hori, soldata duinak ordaintzeko jaso dugu diru publiko mordoa, babesle pribatuen dirua, eta gainera egingo ditugu 50.000 pertsonako 3 data 60 eurotara. Bueno, soldata duinek eta kapitalismoak lerro bere berean ezin dute egon, eta batzutan batzuekin besteak justifikatu nahi izaten ditugu, den dena esaten hasita. Goizeko 10:41, hori nere maite dut eza. Begira, azken egunetan eta lehenago ere, Peio Reparaz entzun nion, Iñigo Etxezarretari entzun diot, makroa egiterakoan soldata duinen komodina. Ez dut maite. Ez delako erabat egia gainera. Eta gauzak horrela hain arin erabiltzea, ia borroka sindikalen diskursoa hartzera patronalean zaudenean hainbeste, kontu eduki behar da gauza hauekin iruditzen zait, eh? Eta tira, ba, hausnarketa modura balio beza behintzat, ba, den denak ez duela balio eta beti ere soldata duinen aitzakiak, ez duela balio milioika euroko presupuestoak mugitzen ari garenean, musika kontzertu baten inguruan, eta berdin zait Harry Styles izan edota Mitoaroa izan edota ba, hemendik 500 kilometrotara, ez dakit zenbat mila pertsona Euskal Herritik Bartzelonara edo Madrilera mugituta ETSek egiten badu. Eta gutxi hitz egiten dugu honi buruz. Honi buruz bai hitz egiten dugula gutxi. Ze, badirudi, euskal kultura ezin dugula kritikaren lapikoan sartu, ezin dela. Bueno, ez dakit, euskal kulturak ere beharko du, ba, behintzat zalantzan jartzea azken urte hauetan daraman bidea, espekulazioa, katxeen gorakada eta bestelako jarrera horiek guztiak. Tira, goizeko 10:42 ditugu eta kontzertu txiki xamar baten inguruko zozketa martxan jarri beharra daukagu. Begiek ez dute egunero berdin begiratzen ta beida ez gaude bakarrik. Hor kanpoan denak segitzen du berdin. Ate hau noiztik dago zabalik. Betiko martxak ez zeukan maitasunik. Betiko martxak ez zeukan maitasunik. Hau ez da altza. Ba, ostiral honetan Tolosako Topik antzokian izango den esan ezinen kontzerturako sarrera bi dauzkagu zozkatzeko, arratsaldeko 8:00 izango da kontzertua, eta gure sareei adi bazaudete, ba, gaur helaraziko dizuegu, gaur esango dizuegu nola har dezakezuen parte. Zozketan, kontzertu berezia, gonbidatu bereziak ere izango dituena, eta hormetan idazten, diskoa antzoki giro goxoan aurkezteko modua, eta ez dakidana da ze galdetuko diogun gure entzulei. Iluna da mundu hau gelditzeko bakarrik, eta ezin badugu egin. Ba, hasi errepasatzen entzuleok, ze galderaren bat eroriko zaizue, gaur gure sareetan, eta horrela, ostiraleko esan ezinen kontzerturako, sarrera bi lortzeko aukera izango duzue. Zuk ta nik ezin dugu ezer egin, mundu hau hautsita dago lehendik. Zuk ta nik ezin dugu ezer egin. Zozketaren berri esan bezala gure sareetan, izango duzue, baina guk, gure gaurko lehenengo gonbidatuak ere aurkeztu behar ditugu. Igo musika, Iñigo. 90 urte inguru pasa dira Donostiako lehenengo bertso gudua ospatu zenetik. Egungo txapelketa nagusiaren aurrekaria izan zen nolabait. Garai hartan, bat-bateko bertsolaritzaren ohiko adieraztokia sagardotegiak eta ostatuak ziren. Baina moxkorretik eta hori gainetik kentzeko hainbat bertsolarik pentsatu zuten zerbait egin behar zela bertsoa taberna zulotik ateratzeko. Punta-puntako 20 bertsolari lehiatu ziren. Donostiako Kursaal zaharreko Poxpolin aretoa leporaino beteta zegoela. Eta oholtzan bertsolaritzaren bi eredu. Taberna giroan sortutakoen bertso molde zirikatzailea alde batetik, eta garaiko balioekin bat egiten zuen kantaera zuzenzaleago bat bestetik. Ez pizten bakarrik. Gauzak asko aldatu dira ordutik, Poxpolin zaharretik Nafarroa Arenara, bertso gudutik txapelketa nagusira. Baina larunbat honetan, 1935eko egun hartan egin zuten bezala, bertsozale donostiarrek hitzordu garrantzitsu bat edukiko dute. Donostiako bertso potajia, Bilintxi Balantxa bertso elkarteak sortua. Antolatzaileek egun osoko egitarau zabala prestatu dute, bertsolari, gai jartzaile eta bertso sortzaile askok parte har dezaten. Eta guk egitaraua aletuko dugu Manex Mujika eta Andoitz Urdapilletarekin. Egun on, bikote, gerturatu beldurrik gabe mikrofonora. Egun on, bai. Egun on. Bueno, lehenengo, bigarren kafean, gure gonbidatu guztiei, ez da ezer pertsonala, bi galdera egiten dizkiegu, <laughs> galdera ofizialak. Beraz, nik biak botako ditut eta zuek aukeratu zeinek erantzungo duen ze galdera. Lehenengo galdera da. Etorriko balitz zinema zuzendari bat orain zuengana, zuetako norbaitengana, eta esango balizue, jo, zure bizitzari buruzko pelikula egin nahi dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galderetako bat, eta bigarrena da laburragoa, baina agian zailagoa, ea nola gustatuko litzaizueken izatea zuen funerala, zuen hileta. Beraz, esan bezala, bi etorri zaretenez, aukeratu zeinek erantzungo duen pelikularena eta zeinek hiletarena. Zuk pelikularena igual. Nik pelikularena, besteak beste denbora luzeagoa daukadalako aukeratzeko. Ba, nik igual oraingo garaiak aukeratuko nituzke, orain artekoak igual estandarragoak izan diralako, ez? Ikasi, lan egin, familia sortu, baina zorionez, edo zoritxarrez, familia pixkat koskortu zait eta orain denbora daukat gauzak egiteko, eta batez ere nik nahi ditudan gauzak egiteko, eta orduan uste dut pixkat gehiago daukadala orain eskaintzeko, orain dela urte batzu baino. <laughs> Eta orduan hiletarena? Ba, bueno, funerala nik ikuspuntutik, eta bertso munduan pixka murgilduta gaudela, bertsoa egon beharko litzake bertan, eta afari bat <clears throat> nere kontu. Oso ondo. Oso ondo, horrela bai. Horrela <laughs> ospatu daitezke gauzak. Eta orain bai, bigarren kafeko galdera ofizialak erantzun da, mamian sartuko gara, egitaraua aletu behar dugula aipatu dut, baina lehenengo galdera, ez dakit zaila edo erresa den, galdera bat egin nahi dizuet. 150 urte dira, Billy Lynch hil zela. Zer pentsatuko luke Billy Lynchek, prestatu duzuen egitaraua ikusiko balu? Pentsatu nahi dugu poztuko litzakela, ez da? Behintzat, ikusita, bueno, pues, holako zerbait Donostin antolatzeko gai gerala, ez gu baizik eta nahiko bertsolari, nahiko bertsozale, nahiko gai jartzaile badaudela Donostin, holako egun osoko egitarau zabal bat antolatzeko. Aipatu dugu, egitarau zabala aipatu duzu oraintxe bertan, eta joango gara, pixkanaka. Baina antolakuntza nolakoa izan den jakin nahiko nuke. Nahi txoritxo batek esan dit, ibili dela hor bueltaka WhatsApp talde handi bat, Donostiar edo Donostian bizi diren bertsolariekin, eta parte hartzea, denei zabaldu nahi izan dezuela. Bueno, ez dira gutxi bertsolari hauek, eta jakin nahi nuke nolakoa izan den, prestakuntza lana aurreko hilabete hauek. Bai, egia esan bagenekan zerbait hola polita egiteko asmoa, udaberri aldera, bilintxaria eta gero, eta azkenean esan genuen, maiatzaren 23a fetxa aproposa da, zabaldu genuen, Donostiako bertsozale, bertsolari eta gai jartzaile komunitate hortara pixka guruk egin nahi genuen hori, eta elkarlanean, hauxe atera zaigu. Elegante, goizeko 11etan emango diozue hasiera egunari, 11etatik 12:30etara bertso saioak auzoetan, Intxaurrondon, Antiguan, Aieten, Loiolan eta Amaran, eta ondoren kalejira alde zaharrera. Hau izan da zuen asmoetako bat, ez da Donostiko hainbat auzoetara zabaltzea egun honen, egitaraua. Bai, hori bastante garbi geneukan, hasieratik, ez? Donostin bestela gauzak beti alde zaharrean, zentratzen dira, eta egia da guk arratsaldean ere autu hori egin genula, baino bai nahi genuen, zabaldu eta Donostiko auzoetara iritsi eta beste Donosti hortara iritsi, besteak beste gutako asko Donostiko auzo horietan bizi geralako eta egunerokoan egiten dugulako, ez da? Eta Hoxe garbi xamar ikusi genuen. Nahi genuen gehiagotara iritsi, baino WhatsApp talde hortan jende gehiago ginen, baina bueno, gero bakoitza bere konpromisoa ditu, eta pena txiki horrekin gelditu gera, datorren urterako espero dugu oraindikan ere egitarau zabalago bat egiteko aukera izango dugula. Bertsozaletasuna ere desberdina izango da auzoaren arabera, ez? Identifikatuta daukazue, ba, auzo bat bestea baino bertsozaleagoa dela, edo zaila da hori jakitea. Bai, guztiz. Nik uste auzo guztietan egongo direla bertsozaleak, baino bertsolaritza ez dutela berdin eragiten, bai jai batzordeek edo bai bertako komunitate ezberdinek. Kalejiraren ondoren bulebarreko kioskoan dago hitzordua. Zer topatuko du bertsozaleak han? Bueno, libreko saio bat, ikusi genuna zan, bueno, pixka bat, nahi genuna da ere bai hirian zabaldu, ez? Hirian ikusi zedila, pues bueno, gure hirian ere bertsolari, bertsozale asko daudela, eta iruditzen zitzaigun hortarako bulebarreko kioskoa oso zabala zala. Orduan, auzotatikan elkartu, eta nolabait ere arratsaldeko egitarauari hasiera emateko, bueno, libreko saio bat egingo da bertan, eta hortikan ja arratsaldeko plan guztia abiatuko da. Bueno, baino egun guztiko plan guztiek bezala bazkaria ere antolatu duzu, ez? Hori ere garrantzitsua izaten da, ez? Festarako eta ospakizunerako tartea edukitzea. Hori da, bai. Guardetxean izango da bazkaria, 20 euroan tiketak eskuratzeko aukera dago, eta gaur da azken eguna eskatzeko beraz, oraindik azkar ibili badago aukera. Ah, bueno, ba, eta nun eskatu behar dira? Bazpare Ba, informazio guztia emango dugu. Instagram bidez Bilintxi Balantxaren kontutik edo bestela karteletan telefono zenbaki badago eta bertara WhatsApp bat bidalita. <laughs> Eta bai, arratsaldeko egitarauari erreparatuta, ba, Bilintxi kalean balkoitik balkoira saioa izango da, kontatu diguzue honen inguruan zerbait gehiago. Bai, bueno, lehen aipatu duzu, ez, 150 urte Bilintx hil zala, eta iruditzen zitzaigun, bueno, tokatzen zala zalantzarik gabe berari keinu bat egitea, eta pues, Donostiko kale txikiena eskaini zitzaion bere <laughs> garaian, eta saiatuko gera kale hori pixka bat handiago egiten, eta hoixe, pues, garai bateko estiloan, balkoitik balkoirako saio bat antolatu dugu, eta bueno, hori izango da pixka bat, pues, bazkariaren ondoren, ja berriz ere kalera atera, eta alde zaharra kasu hontan bertsoz, betetzeko hasiera. Hor, donostiar ugari gerturatuko zaizkizu, baina turistak ere jarriko dira zuei begira, balkoitik balkoirako tarte honetan, pixka bat agian, harrituta geratuko dira antolatutakoarekin. Bai, guztiz. Bertaratuko dira eta ez dute ulertuko ez hizkuntza ez zertan ari dien, baina bueno, esplikatuko diegu. Bai, egia da, bueno, urte bete edo badaramagu beste proiektu batekin, bertsoak kalera edo deitzen dugun, proiektuarekin, da hor hilabetean behin lehenengo igandean ateatzen gera Donostiko toki desberdinetara ere bai, hantxe soinu ekipoa jarri eta bertsotan hasten gera, eta han ere, pues bueno, gerturatu izan zaizkigu, begiratzen dute, ez dute ulertzen, turista ez diran batzuk ere ez dute ulertzen, baina <laughs> ikusten dituzu atrebituena behintzat galdezka zertan ari ote geran, eta egia da, bueno, ba, gure kulturaren zatitxo hau azaltzeko ere modu polita dala. Eta ondoren, bertso poteoa egingo duzue? Oker ez banago Bilintx kaletik abiatuta baita ere, ez da? Hori da. Bilintx kalean Manex eta Beñat Gaztelumendi ibiliko dira, librean, eta ondoren 7:00 bertatikan 8:45 gutxi bitarte alde zaharrean ibiliko gera, bai bazkarian eta inguruan ibili geran bertsolari horiek, txandaka bertsotan. Eta amaitzeko jaialdia guardetxean, eta egitarauaren kartela ikusita sekulako grazia egin dit, bueno, parte hartzaileen artean Andoni Egaña dagoela eta keinu bat egin diozuela eta, aurtengo Donostiartua ongi etorri Andoni <laughs> Egaña, jarri duzuela. Bai, ikusi genuen, bueno, hau, sortu dugu egun hau, sortu dugu jarraitzeko bokazioarekin, ez? Eta orduan, bueno, iruditu zitzaigun egun aukera polita, ideia polita izan zitekeela, bueno, pues urtero Donostiartu bat, Donostiartu, eta, bueno, ba, hoixe, lehenengoa uste dut edozein etorriko litzaioken aukeretako bat Andoni Donostiartzea zan, besteak beste edozein tokitan funtzionatzen dulako, eta huraxe ekarri dugu, eta bai, nahi genuen pixka bat itxi eguna, bueno, saio formalago batekin,. Bai, igual egunean zehar gerturatuko ez dan jendearentzako saio bat izan daitekena, eta holaxe hori ere guardetxean, aprobetxatuko dugu guardetxeari eskerrak emateko, ze egia da, bueno, ez orain bakarrik, beste hainbat gauza ere beraiekin antolatu ditugula, eta hartu gaituzte beti, seguruna merezi baino hobeto, osea, que hemendik aprobetxatu nahi dugu eskerrak emateko. Arituko zarete, bueno, hainbat bertsolari egunean zehar aipatutako hitzordu desberdinetan, bada bai bertsolariarentzat eta baita bertsozaleentzat arnasgune moduko bat, egia da txapelketen tentsioen artean eta asko ibiltzen direla bertsolari asko, txapelketatik txapelketara baita ere entrenatzen, edo ez baldin bada sailkapenetan, edo finalari begira, honek eskaintzen dio bertsolariari horrelako arnas hartzeko une bat? Bai, nik uste hori, Euskal Herriko txapelketan ibiltzen direnak ba orain ja udan gainezka egongo direla txapelketa ofiziala datorrelako, gainontzeko bertsolari guztiak lasaixiago ibiliko dira, eta orduan horrelako jaialdi berezi eta ekitaldi berezitan beraiek ere lasaiago eta gozatzeko asmoz etortzen dira. Bai, asmoa ere bazan plazak eskaintzea, ez? Bertakoei, egia da, esaten genuen, hemen guk antolatu behar ditugu gauza, gure bila zaila da etortzeko, bertsolari asko daude, eta gu baino hobea gehienak, eta orduan ba, eta bai zan, bueno, holako erakustaldi bat egiteaz gain, ba, Donostiar eta Donosti inguruan bizi diran hainbati, ba, plazak eskaintzeko modu bat, eta elkar ezagutzeko modu bat, ze asko gera, baino egia da, bueno, adin desberdinetako, errealitate oso diferentetako, eta igual elkarren ezagutza handia ere ez daukagu, ez da? Eta hortarako ere bada eguna. Zuk ere aurkezterakoan egitaraua, bueno, aipatu zenuten 1989ko herriarteko bertsolari txapelketan taldeak aurkezteko aukerarik ez izatetik gaur egun Donostiko hiru talde aritzera igaro dela hiria, ez da, egon da aldaketa eta bertsolaritza osasuntsu dago Donostian esan daiteke. Hala dirudi. Bai, behintzat gure partetik, hori hauspotzeko asmoakin sortu genuen, Bilintxi Balantxa elkartea, eta jendea ere gerturatzen ari da gutxinaka, bai bertso eskolan, duela 2 urte 45 ginen, eta atzo justu bertso eskolan 9, eta beste pare bat ez zian etorri, Lugaritzen beste 4 egon zian hasi berriekin, beraz, gustuagoaz zifra horiek handitzen. Bai, ni beti kontatzen diet abuelo zebolletarena egiten, ez? Eta 99ko txapelketan egia da ezin izan genuela talderik sortu. Eta gerora jakin dugu, ba zebilela jendea, hori izan zen igual pena, ez? Hor, bueno, Iker Alustiza eta biok saiatu ginen, eta gerora ba, hori, jakin dugu ba zebilela jendea, baina elkarren ezagutzarik ez geneukan, ez? Eta egia da, niretzako behintzat, holako zerbait antolatu, edo aurreko udazkenean Bilintxaria bezalako sariketa bat antolatu, eta 18 lagun kantari, eta niretzako, izugarria da. Bueno, gatozelako beste basamortu batetik Donostian, eta Donostian edozein saio antolatzen zanean, Hernanira joan behar zan jende bila, ez dakit nora, Astigarraga, eta tal, eta Donostin ez zegoen inolako girorik, ez? Eta bertsozalea beti izan da, Donosti, hori bai. Baina egia da bertsolarien aldetikan eta izan direla urte batzuk, bueno, gero Añorga hasi zan, eta horra hasi dira, eta momentu hontan, 20 bat lagun arituko gera kantuan larun batean, eta beste hainbeste ez, baina beste dozena batek, ba, ezin izan dutelako. Eta hori, desde luego, pozgarria da. Beñat Gaztelumendik onartu du bertsolari donostiar izenburua, edo ze nik badakit batzuet lehen behintzat haserretu egiten zela donostiar deitzen bazenion. Bai, galdetu beharko diogu, baina nik uste dut gainditutako pagina bat dala hori, ja. Nik uste dut baietz. Nik uste dut baietz. Behintzat larun baterako bai. Oso ondo. Aipatu duzu basamortu batetik, etorri dela hiria, ez, eta aldaketa egon dela, jakingo zenukete identifikatzen zer gertatu den edo ze faktorek eragin duten basamortutik irten ahal izateko? Ez da erresa jakiten. Nik uste dut, hasteko Donostik badu, esan nahi dut, hor kantatzen dugunetako batzuk gera Donostian jaiotakoa, beste asko gaur egun Donostin bizi diranak, eta Donostik badu, ba, hiriburu izan da, pixka bat kanpokoen, harrera hiri, ez? Eta askok, eta hor badago talde handi bat, Bai ia urteak daramatzana Donostin bizitzen edo ba, ikasketengatik edo momentuko lanengatik bertan bizi dirala, eta nik uste dut horiek, bueno, ba izan dugu horiek ere detektatzeko eta gero pues hauek, gazte hauek hor bilintxi balantxa sortu zuten, eta horren arrimura beste veterano deixente, bertso eskola veteranoa da gurea. Elkartu gera eta bueno, hor sortu da komunikazioa, saretxo bat, eta bueno, ez dakigu oso ondo zergatik, baina nahi dugu aprobetxatu olatua, eta ez dadila behintzat guregatik eten, ez. Hala ere Donostian, eta esan bezala Donosti beti izan da bertsozalea, eta badago mugimendua, hala ere ni bertsozalea naizen aldetik behintzat, ba, lagunak baditut Donostian, agian beraiei esaten didan bezala, ez, batzuetan zuek San Sebastian zarete eta ez Donostia, eta badago Donostian bizi den herritar multzo handi bat ez dakiena hau gertatzen ari dela. Ez dakiena ez soilik ba, agian bertso potajia antolatu duzuna, baizik eta 4 urtez behin 15.000 pertsona elkartzen direla, beraien bizilagunak, beraien inguruko jendea, 15.000 pertsona elkartzen direla final bat ikusteko. Helburua bada pertsona horiengana iristea, eta hala balin bada, nola iritsi daitezke? Bai, helburua da beti ahalik eta jende gehiena, bai euskerara eta bai bertsolaritzara gerturatzea. Ba, nola gerturatu hori agian errexena kaleak hartzen, beraiekin konpartitzen ditugun espazio horietan bertsotan eginez, eta ulertzen hemen badela herri bat eta bere ohiturak eta gauza ezberdinak egiteko gai dena, eta beraiek ere badirela horren parte. Bai, hor lehen aipatutako bertsoak kalera proiektu horren helburuetako bat bazan hori, ez? Eta joan gera Sagüesera, joan gera Haize Horrazira, joan gera Aieteko parkera, joan gera, bueno, pues igual berez bertsoak kolonizatu gabeko toki horietara, hau da, jendea dagon tokira, eta jendea etortzen ez baldin bada, Mahoma eta mendia eta kontu horrekin, ba gu goaz bertara eta entzun nahi ez dunak ere, pues tarte batean entzun behar gaitu. Bueno, ba, aipatu dugu egitaraua potentea dela, goizetik gauerako emanaldiak daudela eta hainbat helburu beteko dituela. Zer gertatu behar da zuek geratzeko asebeteta eta esateko, jo, gaur hemen magia gertatu da edo pozik goaz etxera? Bueno, batetik eguraldiak aber laguntzen digun pixkat, eta bestetik nik uste ja bizpairu etorrita eskerrak ematera, ikusita hutsune bat zegoela eta hori betetzeko gogoz zerbait sortu dela, horrekin ja gustura gelditzen gara. Errepikatzeko gogoakin gelditzen baldin bagea, suficiente. Erre zintuztenen antza, erre zintuztenen antza, militarren alabantza. Bueno, orduan amaitzen joango gara eta bi gogorarazpen, lehenengoa esan bezala gaur dela azken eguna bazkarirako izena emateko eta beste aldetik galdetu nahiko nuke orain balin badago gure entzuleen artean Donostiakoa den edo Donostian bizi den bertso zale gazteren bat animatu nahi dena, ba, bertsotan hastera edo bilintxi balantxa ingurura gerturatu nahi duena, zer esango zeniokete entzule horri? Ba, bi aldiz pentsatu gabe hurbildu dadila. Aurten adibidez urrian ja helduen hasi berrien bertso eskola antolatu genuen, lehenengo urtea zen, eta jendeak aguantatu ikasturte osoa, oso gustora daude, bat-batean egiten dute, beraz inolako presiorik gabe talde desberdina daude, giroa polita da, animatu. Bai, zalantzarik gabe, animatu, ez gera hain jende gaiztoa. Bueno, ba, esan bezala, animatu zaitez, entzule, ikusten duzun bezala, plan ederrak antolatzen dituzte eta bueno, gaurkoan bereziki maiatzak 23 larunbatean Donostian egingo duten bertso potajira jota animatu nahi zaituztegu. Eskerrik asko bikote gurera etortzeagatik. Zuei eskerrik asko. Irutxuloko hiria, Irutxuloko hiria, zuretzat nire mia. Ba hementxe. Oraintxe entzuleok Mikel Marquezen Irutxuloko hiria kantu honekin, egingo ditugu hurrengo segundo gutxi gutxiak, bagoaz aurrera gonbidatu eta gai gehiago gurekin izatera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Gure saioa eguerdian bete-betean amaitzen da eta ordu buelta hori aproposa izan daiteke udaberri garai honetan taberna bateko terrazan edo etxeko balkoian eguzkitan eseri eta vermut bat hartzeko. Edari horren inguruko mundua gero eta zabalagoa da eta ez dakigu jakin minez edo parrandazale xamarrak direlako, baina Amurrion vermut eguna antolatu dute datorren maiatzaren 24rako. Egun osorako egitarau antolatu da eta sortu digun kuriositate argitze aldera egunaren antolakuntzan dabilen eta Barañano likore etxeko kide ere baden Gaizka Barañano gonbidatu dugu bigarren kafera. Gaizka, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Egun on, eskerrik asko. Zer moduz? Ondo, ondo, hemen gaude pixka bat azaltzeko bermuta eguna Amurrion. Hori da, hori da. Bueno, ba, Gaizka, ondo iruditzen bazaizu, pixka bat entzulei ere, ba, testuingurua, kontestua jartze aldera, nondik dator, konta iguzu, nondik dator egun hau antolatzeko ideia? Bai, bueno, hasi baino lehen gustatuko litzaidake esatea euskaldun berria naizela eta agian kostatzen zait pixkatxo bat euskaraz hitz egitea, baina beno. Orain dela urte pilo, Arabaz euskara zen, Laudion pegatina bat zegoen eta ipintzen zuen, habla en euskera aunque no tengas ni puta idea. Orduan, ni hori egingo dut. Vale. Oso ondo. Bueno, orduan, pues bueno, hemen Amurrion, bueno, Euskal Herrian, bueno, edo EAen, egia esateko, pues bakarrik bi lantegi daude, bermuta egiten dutenak. Orduan, eta biak, Amurrion gaude. Orduan, pues, nire ustez Amurrio leku aproposa da bermuta egun bat egiteko eta horretarako egingo dugu bermuteke. Gaizka, bermutaren kultura aldarrikatzea aipatu zen aurkezpen ekitaldian, azaldu iguzu pixka bat mesedez, zertaz ari gara bermutaren kulturaz ari garenean? Bai, bueno, orokorrean, pues, bueno, hemen Euskal Herrian normalean bermuta edaten da, ordu batuetatik hiruetara gutxi gora bera, eta bueno, hori da normalean, bermuta aperitiboa delako, eta orduan aperitiboa esateagatik, bueno, pues, apetito irekitzen du orduan, bazkaldu baino lehen edaten da. Baina beste lekutan, adibidez Madrilen edo Bartzelonan, ere bai, arratsaldez, edaten da. Orduan, kultura hori nire ustez aldatu behar dugu, eta ere bai, afaldu eta, bazkaldu baino lehen, baina ere bai beste alternatiba bat dago, eta da, koktela bezala edatea. Gaur egun Euskal Herrian gero eta kokteleria gehiago daude, eta, bueno, pues, badaude, koktel pilo bat, bermutarekin eginda, adibidez, Negroni, Americano, Manhattan, Dry Martini, eta hori, pues, bazkaldu edo afaldu eta gero, pues, oso ondo dago eta beste alternatiba bat da bermuta edateko. Begira, Goiuri, nik behintzat zerbait ikasi du ja erantzun honekin, hemen kulturalki Gaizkak esan duena ez, eguerdi partean edo gehiago hartzen da, baina... Nere ama da oso zorrotza edarien ordutegiekin. Ah, bai? Bai. Joaten zara berarekin taberna batera eta esaten du, bueno, zer nahi duzu? Eta esaten duzu, garagardo bat, eta esaten dizu, ez? Ordutegi honetan, garagardoa, ezin da, ordutegi honetan ardoa. Eta, ah? Bale, bale. Edo bestela, ba, bai, ordutegi honetan, bermuta, kalimotxoa ezin da, eta bai, berak dauzka oso argi bere buruan ordutegiak. Egia da hori ere kulturalki hemen badaukagu, ez? Eguerdian bermut batzuk hartu eta gero siestarako gogoa jartzen duela, baina Gaizkak esan digun bezala, edozein garaitan, Bai. eguerditik kanpo ere, arratsaldean, iluntzean, gau partean ere hartu daiteke. Gaizka, egitarauan pixka bat sakontzen hasita, ba izango dituzue musika emanaldia, gastronomiarekin lotura duten ekitaldiak ere bai, baina guri, nolabait esateko ekitaldi batek arreta deitu digu. Marianito preparatu txapelketa antolatu duzue, azalduko diguzu zer den, baina nik aurrena zalantza bat daukat. Nor aurkeztu daiteke? Ni aurkeztu naiteke edo ez dakit tabernari, ostalari zuzendutako lehiaketa da edo librea da parte hartzea? Bai, arazorik gabe, zuek nahi bai duzue, bai, libre da, baina, a ber, normalean edo suposatzen dut, gehienak izango dira, edo kokteleroak, bartender edo tabernariak. Baina zuk edo zuek gustatzen bazaizue gure etxean marianito preparau egitea eta gustatuko litzaizuke Amurriora etortzea partizipatzeko, arazorik gabe, arazorik gabe. Ah, begira, ba, ondo dago jakitea, akaso Goiuri guk prestatzen ez genuke askorik asmatuko hor egongo diren jakintsuen alboan, guri akaso gehiago dastatzea gustatuko litzaiguke, ezta? Marianito preparatu. Saiatu gaitezke. Saiatuko gara, akaso sorpresaren bat emango dugu. Esan dugu beraz, ba, bete-beteko egitaraua izango dela eta tartean, ba, Marianito preparatuen txapelketa hori. Gaizka, zuk zeuk esan duzu hasieran, ba, hemen EAen behintzat bermuta ekoizten duten bi enpresa bakarrak Amurrion daudela, ez dakit, beti izan da zonalde bermutzalea, Amurrio inguru hori? Bueno, bermuta konkretuki ez dakit, baina likoreak orokorrean, bai, ni adibidez, ni naiz bosgarren belaunaldia likorea, nire familian likoreak egiten, eta orduan, pues bueno, badago tradizioi potente bat hemen Amurrion, eta, bueno, bermuta agian, pues, lehenengo bermuta hemen Amurrion, pues, 1800 eta piko, azkenean, 1800 eta ez dakit, argi eta garbi ze egunetan, bai, ze urtetan, baina bai, tradizio potente dago hemen Aiaraldean ere bai, ardoa munduan edo txakolin munduan ere bai, hemen dago Arabako txakolina eta ia upaitegi guztiak Aiaraldean daude. Orduan, pues bueno, badago tradizioi handia hemen Aiaraldean. Ziur, lurrez ere, zonalde emankorra izango dela horretarako. Konta iguzu, Gaizka, apur bat kuriositatez, nolako prozesua da bermuta ekoiztearena? Bai, bueno, bermuta egiteko, ia, osea, erreza da, baina, adibidez, ba, zera zeoi bat da orduan. Hartu behar duzu ardoa, normalean ardo zuria erabiltzen da egiteko, bai bermuta gorria eta bai bermuta zuria, normalean egiten da ardo zuriarekin. Eta gero mazerazioi bat egin behar duzu botanikoekin. Derrigorrez bota behar duzu ajenjo, eta gero besteak, pues, cada maestrillo tiene su librillo, orduan, bakoitza erabiliko ditu botaniko desberdinak. Eta gero normalean ez da beharrezkoa, baina normalean botatzen da azukre pizkatxo bat, eta ja bukatzeko, claro, normalean ardoa 11-12 gradu dauzka, eta bermuta eduki behar du 15. Orduan gradu horiek lortzeko, Alkohola bota behar dugu. Orduan ja horrekin, bueno, gero mazerazioa egin behar da, pues, depende bakoitza, baina pues, 3-2 aste gutxi gora bera mazerazio egin eta gero, pues ja bermuta eginda dago. Aha, bueno, ba, Gaizka, horrelakoetan esaten da askotan ez, artzain bati sekula ez zaiola galdetu behar zenbat ardi dituen. Ez dizula behin ere egia erantzungo. Zuri ere ez dizugu galdetuko zuen bermutaren sekretua zein den, baina imaginatu daukagula, ba ez dakit, kuadrillako bazkaritxo bat. Eta, ba, kuadrillakoak hurbildu dira zure etxera edo elkartera edo dena delako lekura, eta txak, hola, kuadrillakoekin ondo geratzeko bermute goxo bat jarri nahi duzu. Bueno, ba, barañaino likoreriako hartuko dugu, baina horrela, toke ukitu berezi bat emateko ze gomendatuko zeniguke horrela Marianito goxo bat prestatzeko? Pues, a ber, bueno, garrantzitsuena da bermu on bat erabiltzea. Hori da garrantzitsuena. Eta hemengoa. Hori da. Hori oso garrantzitsua. Baina gero, adibidez, prestatzerakoan, marianito preparatu bat egiten baduzu, gero, deitzen da, bueno, marianito preparatuta gero, egiten da normalean koktelen munduan, tweet bat. No, tweet ez. Twitch. Orduan, hartzen duzu laranjaren azala, eta horrela egiten baduzu, bere aceites esenciales edo bere aroma botatzen da, orduan, marianito hori freskoagoa da, eta, bueno, berezia da ere bai, orduan, pues hori toke desberdina emateko eta freskoagoa izateko ondo dago Twitch hori. Begira, ba, trukotxo bat ere ikasi dugu. Badago beste joera bat, ni behintzat nire inguruan hemen Gipuzkoa inguruan ikusten dudana, Gaizka, eta bermutari batzuk beste edari batzuk eransten dizkiote, batzuk botatzen diote, ba ez dakit, kanpari txorrotada bat, beste batzuk ginebra txorrotada bat ere bai. Horrelako gauzak ere ondo edo benetako bermut bati hobea da zuk esan duzun trukoa egitea. Ba, nire ustez denetarik, azkenean jolastu behar dugu edariekin, orduan, baina, claro, bermu preparau bat egiteko, bermuta normalean 15 gradu dauka. Botatzen baduzu ginebra, 40, botatzen baduzu kanpari, 25, orduan da potentegia. Orduan, botatzen baduzu destilatu bat, edo ginebra, edo ron, edo whisky, pixka bat, osea, botatzen baduzu pixka bat, gero, nire ustez, bota behar duzu ere bai, edo zukua, edo soda, edo zeo zer, gradu hori jaisteko. Bestela, marianito potentegia izango da, eta, hostias, bazkaldu baino lehen, 18 gradu zeo zer edateko, pues, agian gehiegi da. Bai. Baina beno. Akaso gehiegi izango da, baina bueno, ez du norbaitek probatu nahi du eta gero siestako eskor bat egin, ba hori ere ez da gaizki izango. Gaizka, esan dugu maiatzak 24 Amurrion egingo duzuen bermut egun hori. Bueno, lehendabizi ikusi beharko da nola ateratzen den lehen eguna, baina lehenengoa egitera animatu zaretenerako aurrera begira, ez dakit, bigarren bat egitea edo bestelako ekintzen bat antolatzeko ideiaren bat edo baduzue buruan? Bai, badaukagu beti gauzak buruan, baina nire ustez hau jai potente izan ahal da, orduan begiratu behar dugu oso ondo nola egingo dugun 2 aste barru, eta nire ustez hurrengo urtean berriro egin behar dugu, eta a ber, jai potente izan ahal da, orduan gustatuko litzaguke hori, pues ondo egitea. Bueno, ba, lehendabiziko hori behintzat egingo duzue, gero etorriko dira balorazioak, eta bukatzeko Gaizka esan dugu, Barañaino likore etxeko ordezkaria ere bazarela, aipatu diguzu, 5. belaunaldia, hor urte asko dira, ezagutza asko izango duzue pilatuta, pentsatzen duzuek ere, ba, urteetan zehar somatuko duzuela, ez? Kontsumitzaileen aldetik ere joera ezberdinak eta izango direla, gaur egun horrela ekoizten dituzuen produktuen artean, zer azpimarratuko zenuke? Bueno, gure produktu historikoagoa da patxarana. Daukagu 3 patxaran desberdinak, bat patxaran barañano da patxaran normala, mazerazio normala endrinekin, gero daukagu beste bat pixka bat pues bueno, Gourmetagoa, edo ez dakit nola esan, premium, da con endrinas deshuesadas, ez dakit nola esaten da hori euskaraz. Eta gero daukagu beste bat, ja, rizando el rizo, pues hori con endrinas deshuesadas hori deitzen da patxaran gaizka, eta hau da barrika barruan sartuta. Orduan toke desberdina dauka, eta bueno, pues adibidez hau Arzak jatetxean dago, orduan da beste maila bat. Ikusten dugu beraz mundu nivelatuagoa, vamos. Ikusten dugu beraz mundu horretan ere garapena eta ba, ikerketa ere etengabekoa izango dela eta produktu berriak atera joango direla. Ba, Gaizka Barañano, esan dugu, Amurrioko Vermut eguneko antolakuntzako kide eta Barañano likore etxeko ordezkaria. Eskerrik asko, bigarren kafean bermutari buruz eta bermut egunari buruzko xehetasun gehiago emateagatik, ondo joan dadila, maiatzaren 24ko lehendabiziko egun hori, eta akaso, ba, behin egun hori pasatzen denean, balorazioak egiten dituzuen eta aurrera begirako ideia dituzuenean, ba, egingo dugu beste hitzordu bat eta izango dugu berriz ere elkarrekin hitz egiteko aukera. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Agur. Agur. Iraileko igande batean, itsaso etxera bueltan. Erdi bana Toyota zarrean, zenbat aldiz okerreko irtera, elurra bidertzean, elurra bidertzean, oh. Beldurra diot loari, gaua bizi goizean hil, hasi beste naiz egin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Malko guztiak kabitzen dira gure hirietan. Gezur guztiak kabitzen dira zuen egietan. Egun sentia. Goizeko 11:23 entzuleok, eta guk aurrera egin behar dugu gonbidatu gehiago oraindik gurekin izango ditugunak, baina lehen aurreratu dizuegu eta gogorazpena ere egin nahi dizuegu. Gaur bertan jarriko ditugula gure zozketan martxan, esan ezinen ostiral hontarako Tolosako Topik aretoko kontzerturako sarrerak, eta tira, ba, zozketa hori martxan jartzeko inspirazioa behar dugu. Zerbait galdetu beharko diogu gure entzulei, hori. Bai, noski, baina ez dakit zer galdetuko diogun. Nun idazten dituen kantuak azken disko honetan? Janire Arantzabek? Oso ondo. Horrek ez dit aukera ematen kafearekin bromarik egiteko Muganekin egin genuen bezala, baina saiatuko gara. Bale. Ba, bestela, beste buelta ematen diogu. Baina gustatzen zaite. Bai. Bueno, kontua da, galdetzen duguna ere, gure Instagram kontuan egongo dela parte hartzeko modua. Segituan gainera, hemen eguerdiko 12ak iritsi orduko, hortxe izango duzue, eta ostiralean kontzertu zinez berezia esan ezinek eskainiko duena, eta bertan gainera konta daitekena behintzat kontatuko dugu, Julen, setlist berezia dela, artista gonbidatuak badirela. Bai. Maite ditugun artista gonbidatuak, eta jendeak ere maiteko dituenak. Horraino irakurriko dugu. Vale. Nik bestela dena kontatu. Bueno, Julen, kontatu? Ez dugula kontatuko ezer ez. Ez baitakit, ez digu Janirek baimenik eman den dena kontatzeko, eta beraz, guk konta dezakegu artista gonbidatuak izango ditugula. Bueno, kontatu behar duguna da, joan nahi baldin baduzue, zozketan izena emateko, baina, lasai, ze zozketa irabazten ez baduzue ere, Sarrerak oraindik salgai daudela. Oraindik salgai daude Topik aretoaren webgunean, eta bestela esan ezinen Instagramen ere baduzue hor storietan aukera, sarrera horiek eskuratzeko ostiraleko kontzerturako. Ba bai, artista gonbidatuak nor diren, oraingoz behintzat ez dugu esango, astea luzea da. Akaso baten bat kontatzen joango gatzaizue. Eta beste gauza bat esango dizuegu, gure laborategiko pianoa desagertu egin da. Akaso? Lapurra dago. Akaso gure laborategiko pianoa agertuko da ostiraleko Topikeko kontzertu horretan. Jon Arretxe behar zaitugu. Nork lapurtu du pianoa? Entzuleo, goizeko 11:26 bagoaz aurrera esan da bezala, gai gehiago eta gonbidatu gehiago ditugulako zuekin hurrengo minutuetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on Euskal Herria. Goizeko 8:00 eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8:00 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guztien animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Naiz Irratian, bigarren kafea. Lurrun bat bezala haizeen meneko hemen zegoen. Hamarkada bat darama jada Trebatu elkarteak Ipar Euskal Herriko laborari gazteei sostengua ematen. Laborari berrien prestakuntza eta berauen negozioak modu errealean frogatzeko aukerak ematea dira besteren artean elkartearen helburuak. Duela gutxi egin dute hamarkada honen baloraziorako batzarra eta aurrera begira jarrita ere badirenez, Trebaturen ibilbideaz eta hemendik aurrerakoaz aritzeko gonbidatu dugu bigarren kafera, Miren Ariñorduki, Trebatu ekimeneko kidea eta Milika fruitu izozkien ekoizlea. Miren, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Egun on eta mila esker. Zer moduz gara, Miren? Ongi, ongi. Ongi. Tira, Miren, laster hasiko gara Trebaturen inguruan hizketan, baina guk saio honetan gonbidatu guztiei bi galdera egiten dizkiegu elkarrizketa hasieran eta galdera horiek Goiurik egingo dizkizu. Bueno, Miren, lehenengo galdera da, bueno, nik biek egingo ditut, baina zuk aukeratu behar duzu bietako bat erantzuteko. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela, baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa, konta dezakela soilik zure bizitzako etapa zehatz bat, galdera da ea ze etapa aukeratuko zenukeen, ba pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da aukeretako bat, galderetako bat. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizukeen izatea, edo nola irudikatzen duzun zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala, bi galdera horiek bota ditut nik, eta zuk aukeratu behar duzu bietako zein erantzun. Ba, lehen aukeratuko dut, alaiagoa baita. Eta, bo, nahiz eta ez ere izigarri interesgarria izan, baina aukeratuko nuke uste dut nire bizitzaren pixka bat oraiko partea edo azken urteetakoa kondatuko lukeena ene laborantzan plantatzea, instalazioa, fruitu arbolen landatzea, ara proiektu horren garapena berdin. Laborari gazte baten ibilbidea. Ba, Izenburua bezala ere balio bai, du, eh? Balio du. Laborari gazte baten ibilbidea. Pelikularako izenburua ere badaukagu, beraz, dotore. Miren, zuk zeuke jarri diguzu, nolabait ere, ba, zubilan hori egin diguzu, laborari gazten baten ibilbidea aipatu duzu, eta uste dut, ba, trebaturen inguruan aritzeko, ba, zubilan polita egin duela. Esan dugu 10 urte, Miren, trebatu martxan jarri zenetik, duela gutxi egin da, ba, 10 urte hauen balorazio hori, zure esperientziatik abiatuta, zer nolakoa da, ari da izaten trebaturen ibilbidea eta zer nolakoa ari da izaten zure ibilbidea trebaturen inguru horretan? Beraz bai, trebatu sortu zen orain duela 10 urte, beraz orain konda da, zerbait da 10, baina oraino behera zerotik hasten den proiektu bat tipitik garatzen da eta oino hein batean aski berria bezala ikusten ahal da. Nahiz eta ara, urtez urte garatu eta proiektu berriak garatu eta loratu diren. Eta oino segitu behar du, ara, bere helburuak eta eragina ukaiteko hemengo laborantza paisaian. Hori esan dezake. Miren, esan duzu, nolabait ere, ba, 10 urteko ibilbide bat badela, baina trebaturen kasuan, garrantzitsua da noski 10 urteko ibilbide hau, baina beti da, ez, nolabait ere, beti da hasiera moduko zerbait, ze etengabe edo jendea ari da bere proiektuen hastapenak trebaturen bidez egiten, beraz, sare hori, oinarri hori, 10 urteko oinarri hori hor dago, baina beti ere pentsatzen dut, kide berriak batzea, ekimen berriak batzeak ere, nolabait ere proiektua edo ekimena bizirik mantentzen lagunduko duela. Bai, hori da, zenta proiektua hasi da, edo trebatu hasi da lehen trebatze proiektu batzuekin, eta haien ibilbidea, nekeziak eta ikusirik, gu beti gabiltza dispositiboa hobetzen eta saiatzeko hori gero eta edo eskaintza zabalagoa izaitea perfil eta egoera desberdineri. Beraz, pixka bat hori da izaiten dira, ara, izan delarik lehen hazle bat trebatzen ari, be, errealitate berriak agertu dira, nekezia erronka berriak, eta beraz proiektua behar izan da landu horren inguruan, berdin baratze zainekin, ara. Hola hotuz joiten da. Miren, esan duzu nolabait ere, ba, hastapenetan diren horiei laguntzeko ekimen bat dela, adibide bat jartzeko, laborari gazte batek bere proiektua edo martxan jarri nahi baldin badu, ekoizteaz haratago, zeintzuk dira eman beharreko urratsak norberak bere proiektu bat martxan jarri ahal izateko? Bai, hor beraz, pixka bat azaltzeko, trebatzea irekia da, ara beraz, laborantza proiektu bat duen pertsona bati, eta bainan gehienetan horiek dira etxalde batean handitu ez diren jendeak, beraz badute jadanik behar bada formakuntza teoriko bat, baina praktika falta zaie. Beraz, gaitasun hainitz oraino lantzekoak dituzte, beraz bai praktika ekoizpenarena, izan baratze zainentzat, ekoizpen zikloa, hazleentzat, kabalen zaintzea, pentseen zaintzea, osagarria, baina gero ere behar bada transformaketa, gasnaren egitea, eta ondotik salmenta, eta gero badira ere gaitasunak arlo administratiboan, kontabilitatean, hala diruaren kudeaketan, eta beraz badira 10 edo 100 gaitasun lantzekoak eta trebatzeak ere hori ahalbidetzen du, instalazio faserat arribatu aintzin, beraz arrisku gutxiago hartuz eta inguratua izanez. Askotan aipatu izan du da, Miren leku askotako kontua da, ba, lehen sektorera, ba, jende gaztea erakartzea berez kosta egiten dela, ze ari gara, ba, laborantzaren inguruan hitz egiten, eta garbi dagoena da, ba, bueno, dedikazio handia eskatzen duen ofizioa dela, ordu asko sartu beharrekoak, askotan, ba, jaien gutxirekin aritu beharrekoak, zalantzan horrelako ekimen bat edo proiektu bat martxan jartzeko zalantzan dabilenen gazte bati laguntzen dio trebatu bezalako proiektu bat inguruan duela sentitzeak, hau da, nolabait ere bada aldi berean Bultzada bat eta babes moduko bat horrelako proiektu bat martxan jarri nahi duenarentzat. Bai, hori da, eta egia da erraiten duzuna, lan zamarena eta inplikazioarena, eta hori bizitzea ere eta frogatzea ahalbidetzen du trebatzeak. Eta beraz ikustea bai prest girenez inplikazio eta lan zama horren emaitea eta ze oreka lortzen den gero lanetik kanpoko biziarekin. Zuk zeuk aipatu duzu Miren, lehen badirela, ekoizteaz edo laborantzan aritzeaz haratagoko egin beharrekoak, ez? Horrelako norberak bere proiektu bat martxan jartzen duenean, izan litezke gai administratiboak, izan litezke norberak ekoizten duen hori gero salmentara nola bideratu, ez dakit gaur egun sare sozialen kontua eta hori guztia ere hor dago. Trebaturen 10 urteko ibilbide honetan, laguntza emateko edo babesa eskaintzeko modu horretan ere pentsatzen dut bilakaera bat izango zela, ezta? Ekimena bera ere joango zela, esperientzia horietatik ikasten. Bai, Trebatu sortu zen hemen iparraldean ditugun laborantza egitura desberdinek zuten sortu Trebatu. Eta horietan badira adibidez etxe ekoizleen elkartea edo Biharko Lurraren elkartea, laborantza biologikoa lantzen duena, eta beste hainbeste eta salmenta aipatzen baituzu, eta bada ere beste lakatzea, transformazioa hori etxe ekoizleen elkarteak laguntzen ditu laborariak hortan, eta beraz hor bere zerbitzuak emaiten ditu trebatzen direner. Hola haiek haien hastapenetan, galderekin edo aholkuak ukan ditzaten eta metodoak ere haien salmenta hasteko. Bai, eta esan dugu, 10 urteko ibilbide hau baloratzeko batzar bat egin dela, eta baita ere aldi berean batzar horretan Miren, aurrera begirarako, ez dakit, erronka edo behintzat, hausnarketatxo bat egin dela aurrera begira, nondik nora jo. Bi galdera egingo dizkizut batean, gaur egun Trebatu ze osasun egoeran aurkitzen da, nola aurkitzen da Trebatu, eta zeintzuk dira hemendik aurrera, emateko pentsatuta dauden urratsak? Bai. Beraz, Trebatu orokorrean funtzionamendua ona du. Gero ikusten ditugun erronkak bi dira, zenta ostion aipatzen zinuen, bai gazteak bilatzen direla belaunaldiak arraberritzeko, baina ere etxaldeak bilakatzen dira instalatu nahi dutenentzat plantatzeko. Laborari hainitz doaz erretretara eta joanen dira erretretara ondoko urteetan, eta familian segidarik ez dutenek nekeziak hala ere dituzte ez ezagun bati edo etxekoa ez den bati haien lantresna uzteko. Eta hori erronka ikaragarria da. Nahi badugu segitu, nahi baditugu beti laborariak gure lurraldean eta lekuan berean ere elikadura ekoiztu. Beraz hor bada erronka potolo bat eta ez da bakarrik Trebatu lanean hortan edo gogoetan hortan, baina parte hartzen dugu ere. Eta bigarrena hala ere da bai beti gazteen sentsibilizazioa edo trebatzea eta formakuntza ere proposatzeko. Eta zenta, formakuntza bat ere eskaintzen dugu, eta urte batzuetan edo adibidez COVID garaia eta gero jende hainitz interesatu da laborantzari, eta hor berriz puf, zilu tipi bat ikusten dugu, eta pixka bat kezkagarria da, ea proiektu ere maileak izanen diren beti. Beraz, bada erronka bat gazteen aldetik eta bestea transmisioaren aldetik. Horre, aipatu duzun hori oso garrantzitsua da, ez? Miren, nolabait ere, etorkizuna bermatuko baldin bada, garrantzitsua da, zuk esan duzuna, erretiroa hartzen ari den jendea ordezkatuko duen laborari gaztez osaturiko multzo bat egotea, baina zentzu horretan, positiboa edo baikorra izateko modua, motiboak badira, esan nahi dut, zuk esan duzu, badirela eremuak laborantza garatu ahal izateko, etxaldeak badirela, hor gakoa izango da hori, ez da? Etxaldeak dituzten eta erretiro hartzera doazenen, eta belaunaldi berri horien, hau da, akaso formakuntza bat izan bai, baina lanerako Lurrik ez duten horien arteko, ba, transmisio edo zubilan hori egitean giltzarri izango da trebatu, garrantzitsua izango da hori. Bai, hori da, eta guk nahi duguna izan da ere, edo proposatu da trebatzea egitea erretiratuko den pertsona baten etxaldean. Eta hola, 3 urtez, urte batez, 2 edo 3 urtez, pertsonak pixka bat elgarren ondoan bizi bezala dira, erretiratua dena gehienetan ondoan bizi da eta beti hor gaindi da eta ikusten du gazte bat bere lurretan lanean ari eta gazteak eskutan hartzen du lan tresna eta helburua da haiek untsa konpontzea eta konfiantza bat sortzea ondotik transmisio bat egin ahala izaiteko. Hara, errezago da hola pasatzen delarik, pixka bat trantsizio batekin, ez eta egunetik biharamunera pertsona batek ez ezagun bati etxaldea uztea. Beraz, hor nahi genuke guk kokatu. Hor, pentsatzen dut, Miren, hasieran, ba, zuk aipatzen duzuna ez, garrantzitsua dela elkarren arteko harreman hori, konfiantza hori sortzea, baina akaso erretiro hartzera doan laborari batek ere nahiko du, nahiago izango duela pentsatzen dut, berak urteetan egin duen lan horri jarraipena ematen zaiola ikustea, guztiak galtzera doala ikustea, baino zentzu horretan uste dut, ba, bi aldeetatik borondatea egonda, ba, nahi komatxoen artean erresa edo bideragarria izan daitekeela, ez, transmisio edo jarraipen hori bermatzea. Bai, eta hara, hortako behar ditugu eta baditugu beharrik jadanik adibide batzu, hola eta ongi pasatu diren transmisioenak, baina hara, behar dugu lortu gehiago sortzen, eta idekidura hori atxemaitea ez da beti erreza. Hala, hainitzetan, orain gertatzen den eskema nagusia da erretiratzen den laborariak uzten dituela bere lurrak auzoeri entreteni ditzaten, eta hola gauzak ez dira gehiegi aldatzen, ez eta beste, hara, norbaiti ongi etorria egitea. Aipatu dugu, 10 urteko ibilbidea egin duela Trebatuk eta, ba, Miren Ariño aipatzen ari zaigun moduan, aurrera begirarako, ba, erronkak eta ere badituzu horrek, ba, bueno, pozgarria da ikustea, ba, etorkizunari begira ere, aurrera begira lanean jarduteko gogo zaudetela. Miren, zure kasura etorrita aipatu dugu hasieran ere, Milika fruitu izozkien ekoizle ere bazarela, esaiguzu nola izan ziren zure hastapenak, zu ere Trebaturen bidetik, orain egiten ari zareten lan horren bidetik murgildu zinen laborantza munduan? Beraz, ni ez arras, Trebatu ez baitzen oino sortua edo sortzen ari zelako ni instalatu naizelarik laborantzan. Baina nik ene ibilbidea, beraz ez naiz etxalde batean, baserri batean handitu, baina agronomia eta inguramen ikasketak egin ditut. Eta ondotik pixka bat lan egin dut laborantzan teknikari bezala, eta hortik ukan dut gogoa laborantzan proiektu bat ere maiteko, eta beraz hasi naiz pixka bat terrenoan formatzen, ikastaroak egiten fruitu ekoizpenean, eta lurra sekatzen. Eta hola, ene proiektua landu arau, edo teorian hasteko teorikoki landu arau, atxeman dut Anauze herrian lur zati bat, 2 hektarakoa, eta hor landatu ditut nire fruitu txiki eta fruitu arbolak. Eta bo, beti dena pixkat luze da, beraz fruituak, zuhaitzak landatu eta zuhaitzak landatu, eta bizpairu urte ondotik fruituak biltzen hasi eta izozkiak egiten hasi. Hara. Eta horrela badakigu, uste dugu gainera orain bolara lanpetuan zabiltzala, ez gu Trebatuko kideekin harremanetan jarri ginenean elkarrizketa lotzeko esan ziguten bolara lanpetuan zabiltzatela, beraz orain da zuen lanerako buru belarri aritzeko sasoia? Bai, justu orain berean hasten ari da, lehen fruituak hasten baitira ontzen, beraz, lehen gereziekin hasi niz eta aste honetan hasiko dira mugurdi, ahabi, eta gero buf, uda osoan agorri arte. Ba, Miren, garbi esango dizugu, milika.eus webgunean sartu gara, ikusi dugu, ba, salmenta puntu ugari ere badituzula zure proiektuentzat, oraindik ez ditugu dastatu, baina webgunean ikusi ditugun izozkiak, ba, begitik behintzat, oso ondo sartu zaizkigu eta dastatzeko gogoa jarri zaigu. Ba, Miren Ariñordoki, esan duguna, Trebatu ekimeneko kidea eta Milika fruitu izozkien ekoizlea. Eskerrik asko, bigarren kafean, ba, Trebatun egiten duzuen lanaren nondik norakoak azaltzeagatik, eta uste dut, ba, zuk esan bezala, etorkizunari begira baikor zaretenez, ba, aurrera begira ere izango dugula berriz ere bigarren kafean Trebaturen inguruan aritzeko aukera. Mila esker! Bai, bikain, mila esker hainitz. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. I will carry you home, whether it's tonight or 55 years down the road. Oh, I know there's so many ways this could go. Don't want you to wonder, darling, I need you. Entzuleok 13 minutu eguerdiko 12etarako eta Eneko Iturbe gurekin dugu berriro ere. Eneko, eguerdi on. Ui, zergatik ez zaitut entzuten? Orain bai agian ez, orain entzungo zaitugu. Eguerdi on, Eneko. Eguerdi on. Bueno, bitxi ez, berri bitxi xamar batzuk edo xelebre batzuk pilatu dituzu azken egunetan. Bai, hori da. Eta tartea egin dugu berriro, ba, zurekin munduan gertatzen diren bai, xelebrekeri horiei begiratzeko. Bai, hori da. Nik badakit jendeari gustatzen zaiola, eh? Bai. Nik askotan esaten dut, bueno, hemen esaten dut, denak eskatzen diatela tarte hau egiteko. Ba, bueno, gaurkoa ez da gutxiago. Gaur ere, ba, beste berri edo bitxikeria batzuk ekarri ditut. Eta begira, lehenengoa, kontatuko dizuet. Jan Miskovic. Ez duzute Jan Miskovic? Ez. Ez. Ez, eta izenak txisterako ere arriskua pizten du. Ba, ez dauka txiste askorik. Ados, ados. Badakizue, azalduko dizuet zein dan Jan Miskovic. Jan Miskovic da dioptria gehien dituen gizona. Ai, gaixoa. Eta horretaz gain argazkilaria. Barkatu? Bai, entzun duzutena. Desenfokearen erregea. Hala, nik ezagutzen dut, bueno, argazkilaria ez, bideografo daltoniko bat. Bai. Eta beti oso bitxia iruditzen zait, ze gero nola edizio lanetan eta ze, zuk bideo bat egiten duzunean, gero kolorea ere, ez, egokitu behar duzu, eta pertsona honek bere sistemak dauzka, ze nola daltonikoa dan, ba ezin du, ba, zuk egingo zenukeen bezala, ez, egin kolorearen egokitzapena, eta beti iruditu zait bitxia nola aukeratu duen ofizio hau daltonikoa izan da. Ba, esaten badidazu munduan dioptria gehien dauzkan gizonak erabaki duela argazkilaria izatea, iruditzen zait bata ere. Ehundik dioptria gora. Eh? Hori da, bai. Hori posible da. 108 dioptria. Hori da, 108 dioptria ditu. Baina muga non dago? Ez dago. Ez dago. A ber, mugarik ez dakit, badagoen honek muga du espazio fisikoan, ze katalejoak ditu betaurrekoak beharrean. Claro, sekulako kristal potoloa edukiko du. Bai. Da, kristal baten barruan, kristalak txikitzen balijoaz bezala, ez? Holako Bai, hori da. prisma moduko bat. Bai, hori da. Bueno, 108 dioptria ditu, Iñigo zuk. Ba, esan duzu, 72 urteko esloveniar bada, eslovakiarra barkatu, eta, bueno, inoiz dokumentatu den, ba, miopia handiena du pertsona honek. Eta betaurreko bereziak erabiltzen ditu, eta horiek gabe, ba, ezingo luke, noski, aurpegirik ez da ezer bereizi, ba, munduan, ez? Eta, bueno, umetatik ikusmen arazoak izan ditu, ba, hala nola, ambliopia, astigmatismoa, estrabismoa, keratokonoa, bueno, izan ditu arazoak, umetatik, eta arazo horiek larritu ziren behin, ba, bueno, behin uretako motor batean istripu bat izan zuenean. Eta 2001ean adibidez, begi bakoitzeko 45 dioptria zituen. Gaixoa. Eta orduz gerotikan, ba, lau edo bost, dioptria igo dira, zituen ba, urtero. ikusi edo? Ze? Ez zituen arrokak ikusi? Moton zijoala edo? Bueno, umetatik... Bale, Ondo Julen, nahikoa ondo, da, eh? oso ondo Julen. Nahikoa da. Ba, ez ondo Julen. Gero beste izan gero. Eta bueno. Pena ematen dit. Ba, hau dena jakinda esango duzute, jo, eh? Baina nola ateratzen ditu argazkiak edo nolatan da argazkilaria. Ba Miskovicek, ba, bueno, bere ibilbide arrakastatsua izan du, ba, argazkilaritzaz gain, ba, beste hainbat esparrutan, kirol eta ekitaldietako argazkilari profesionala dalako. Eta ba, berarentzat diseinatutako betaurreko berezi batzuk erabiltzen ditu, ba, argazkilaritzarako. Eta elkarrizketa batean aitortu zuen, ba, ez duela batzutan lortzen, ba, argazkian atera nahi duen horri, ba, zehazki enfokatuta ateratzea edo beak ez duela batzuetan ondo ikusten. Baina beak esaten du, agertze baldin bada hor zerbait, ondo dagoela, nahikoa dala horrekin, ba, argazkia ateratzearekin eta argazkian zerbait agertze baldin bada. Beraz, beretzako hori nahikoa dela. Eta hori, ba, gaurko lehenengo albistea. Kuriosoa da, eh? Izugarria. Nik ezagutu nuen behin udalekutan, ba, mutil bat, 16 dioptria zituena. Eta hark betaurrekoak kentzerakoan, ura mareatu egiten zen. Aldaketa oso handia da. Bai, eta uretan betaurrekoekin ibili behar zuen, baina oso tentuz, ba, betaurrekoek dirutza balio zutelako. Claro, ze gainera Ez jakintasunetik badago horrela dioptria neurri estandar edo normaltzat jotzen den zenbaki eskala horren barruan badaude. Jende gehienak bizpairu lauko buelta horretan izaten ditu, ez? Esaten dut, gutxi gora behera kokatzeko, besterik gabe. Nik pixkatxo bat altua daukat, nik daukat gutxi gora behera lau eta erdi bost, inguru horretan. Vale. Ez da oso altua, baina bada, hola, numero majua. Nik oso desberdin dauzkat. Daukat begi batean 1,5, Bai? eta bestean 3,75. Eta orduan Ze zehatze 3,75. Kentzen Bai, ditudanean betaurrekoak, osea, begi bat itxi edo bestea itxi, oso desberdin ikusten Ja, begi dut. batetik nahiko ondo ikusten duzu eta bestetik nahiko gaizki. Hori da. Nik bietatik gaizki. Laburtuta. Eta nik uste dut, bakizu zergatik dela. Hau ez dit inork esan, eh? Baina ohean egoten naizelako mugikorrarekin, Benetan. begi bat itxita, almohadara pegatuta. Uste dut horregatik dela. Oi, zaplasteko daukena neska. Izan daiteke horregatik. Bai, baina oso gaizki ari zara orduan, bizitzan. Bai, bizitzan oso gaizki. Begi Hemen nago, pentsa ze gaizki ari naizen. Begi txarreko aldean eman, ematekotan, eh? Ja, total. Eh? Zaplasteko esan du eta ematekotan begi txarreko aldean emateko. Bueno, baina lasaiago geratzen naiz, 3,75 daukat eta pentsatzen nuen oso altua zela, eta etorri da Ez, ez. Janik esatera ehun da zer? 108. Jesus. Bai. Ba, hori. Orain lasai zaude, ez dago, Askoz Juri. lasaiago nago. Bueno, ba, ez zaite agian hain lasai egon, ze Barkatu. Alemanian Jesus, ateako zait. Meteorito bat, bai. Meteorito bat erori da, Alemanian etxe batean. Ai. Ai. Ze gertatu da? Ba, bueno, Koblenza izeneko ba, herri batean, ba, han, ba, meteorito bat erori da etxe batean. Lasai, ez da inor zauritu, ez da Koblenza oso ezer herri pasa. polita da, eh? Eta, bueno, ez, objektuak, dirudienez Frantzian, Belgikan eta Luxemburgon ere ikusi zen zeruan, ba, nola zeharkatzen zuen, eta gutxi gora behera, futbol baloi baten tamaina du meteoritoak. Ba, nahiko txikia da eta, bueno, teilatuan zulo bat egin zuen eta, bueno, zorionez, hutsik zegoen gela batean erori zen, eta beraz, ba, ez zen inor zaurituta geratu, eta ez zen, ba, Barkatu, gauza serioa da, eski grazia egiten diate, Enekoren notizia hauek, hemen, zerak, Indiok ere jarri du, bai Eniko, bai Eneko herria zure bitxikeriekin. Futbol baloi tamainoko meteorito bat zure etxeko, teilatua zulatzen, sartu da, baina logela hutsik zegoen, eta tira, ba, ez da besterik pasa, xelebra da. Ez, esan nahi dut, behintzat Bilintxi hori zorionez. gertatu zitzaion gutxi gora behera, ez? Meteorito batek akatu zuen bilintx. Ez, Kanoikada batek, ez? Bai, Nola bueno, dago, arma jaurtikari bat sartu zen Ah, bere oso, oso. logelan eta hanka galdu zituen. Beraz, etxe batera erori da, Bai. Eta etxe horretan bakarrik eragin ditu kalteak, ondokoetan eta ezer ez du Ez. Aha. Etxe horretan bakarrik, baina, claro, meteorito txikia da, eta Bai, beraz, baloi ba, bat, bueno. gutxi gora behera bai, esan duzu. futbol baloi bat, gutxi gora behera. Bueno, Hala ere. nahiko txikia da kontuan izan da, ba, Bai, meteorito bai, Bai, dinosaurioak extinguitu arazi zituena handixeago izango zela, ezta? Hori da. Eta bueno, berreskuratutako zati honek, ba, dirudienez, ba, kondrita bada. Hau da, ba, meteorito harritsu mota ohikoena, eta duela 4.500 milioi urte inguru eratutako, ba, egitura mineral Esferikoak dira. Zer egin da aspertu hor bueltak ebitzez eta esan du, ba, noa, hor beraldera. 4.500.000 urte bueltak ebilita gero, esan du, ba, ea zer dagoen hor beran, eh? Eta, Bai, eta, ba, bueno. Alemanian, erori. Alemanian, bai, Koblenza. Oso herri polita da, Rin. Koblenzak ez du izen alemaniarra ematen. Osea, niri esaten didazu Egia da. Italia. Ah, ba, nik esan behar nuen, Andaluzia, ez? Koblenza. Hombre, gauza esan dizut, Koblenza. Koblenza da, barka iezue, eta hemen egozentrismoa agertzen ari zaigu H eta guzti. Koblenza da espainolek nola deitu dioten, ze alemanez Koblenz da. Koblenz. Oh. Bai. Baina, ez dakit, hor badaukagu. Eta euskeraz Koblentzia. Ba, hor ere. Koblentzia. Hor ere, ez dakit, bai. Alemaniako Renania Palatinatoa Estatu Federaleko hiria. Rin ibaiaren bi ertzetan kokatzen dena. Bai, Rin ibaia gainera hor banatu egiten da eta isla bat sortzen du, gaztelu ederrak ditu Koblentzak, oso oso ederra den hiri bat eta, bueno, ba, UNESCOren gizateriaren ondare ere baden herria da. Oso oso leku ederra eta, bueno, Rin eta Mosela hortxe inguratzen ditu, Rin eta Moselak inguratzen du herria eta benetan, aizue, bisita egiteko modukoa da, hori bai, kaskoarekin joan beharko da bertara. Hiri senidetuen artean ez dagoela Euskal Herriko herri edo hiririk, beraz, zuen herrietan, ba, senidetzak bilatzen ari baldin bazarete, segi Koblentzara. Badakizue nola izena duen bertako funikularrak? Seli van Koblenz. Horrela bai. Horrela alemanago ematen du. Gero dago Deutsches Eck, hor, oso oso eskultura ederra, eta badaukate, zera, Stolzenfels izeneko gaztelua. Eta teilatu zulatu bat ere bai. Eta gero beste Hori da. Teilatu zulatu bat ere bai. Eskerrak meteoritoa ez zen Erbenheinen erori, ze hori ere, UNESCOren ondare da. Halako gotorleku ederra, mendi, bueno, mendi edo muño baten, gainean, hor justu orlaitzaren pare parean, Ehrenbreitstein, bai. Beraz, bai, Koblentzak beste guztia oso alemana dauka. Marsburgo jauregia ere bai. Bai. Zuk Koblentzako turismo bulegoan egiten duzu lan? Egin nuen. Ah. Bai. Bai, nere iraganeko bizitza batean. Ados, ados. Ez, baino, batez ere ikusi dut Rin ibaiarekin hor piraguan Koblentzia zeharkatzeko aukera paregabea. Bai, Hau, akaso, Julen Unanuri proposatu behar diogu. Bai, bai, Iñigo, esan nahi nizun, bueno, eskerrak orain egiten duzun piraua ze duela urte batzuk, agian ez zenuen egingo. Badakizu zergatikan? Zergatik, Eneko? Ze nere umetako beldur handiena existitu zen. Eta ni orain konturatu naiz. Existitu zen? Bai. Eta zein zen? Krakena. <gasps> Benetan? Sciencen argitaratutako ikerketa baten arabera, historia aurreko olagarro kolosal bat dago, 20 metrorainoko, ba, luzera duena. Ze beldurra. Kretazeo garaiko ozeanoetan ibiltzen zen, hau duela gutxi gora behera, 143 milioi urte eta 77 milioi urteen bitartean da. Beraz, ba, bueno, Iñigo, Orduan egiten zuen lan Iñigok, turismo bulegoan, garai hartan. Koblentzan. Koblentzan. Bai. Bueno, ba... Leheneko ezin da horrela jarraitu. Eske, mesedez. Horrela ezin da, ez. Bueno, ba, benetako, kraken hori, ba, bueno, gaur egun kraken bezala ezagutzen dugu, baina berez bere izen esango dugu zientifikoa da, Nanaimoteuthis haggarti. Ah, hori ere bat, lehun. Bai, bai, bazpare, beti izaten da, badakizue, animalia guztiek dute izen... Nola esan duzu? Nanaimoteitu, ez, barkatu, Nanai, nanai, bai, horixe, nanai, Nanaimoteuthis Haggarti. Ederra, eh? Nola, Bai. astearte buruzuri batean saio bat amaitzeko gai ikaragarri ederra da. Beraz, krakena existitu zela diote. Bai. Bueno, diote ez, zientziak erakutsi du. Bai, hori da. Bueno, badakizue, ba, bueno, olagarroek, ba, ez dute ia hezurrik, ba, beraz, ba, zaila da, beraien, ba, gorputz zati fosilizatuak bilatzea, baina, bueno, aurkitu dute nolabaiteko, ba, masai hezurreko edo piko moduko bat, eta beraz, ba, hezur horretatikan, hasi dute, ba, ikerketa bat egiten, eta deskubritu dute, ba, hori zela, 20 metroko olagarro baten hezurra. Jo. Jo, patata asko egosi behar da, olagarro 20 metroko olagarroa jartzeko. Gauza bera ari nintzen ni pentsatzen, piperra hutsa, hola, Zenbat, labera guztia behar dela, eh? Bai, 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 kamioi bat, erremolke bat, piperra huts, beste bat patata eta 20 metroko olagarroa. Badaukagu, menua. Bai, ostras, 20 metro olagarro jateko ere. Jende pixka bat bildu beharko genuke, ba, krakena mitologiaren parte zen, eta eskandinaviar mitologiaren parte, batez ere Danimarka inguruan, eta bueno, ba, izan ziren ura ikusi zutela ziurtatu zuten marinelek, hortik nolabait mitologian geratu, eta horixe kontatzen zuen, ba, olagarro erraldoi bat zela, eraso egiten ziola itsasontziei, jan egiten zituela marinelak, Bai, hori da. hori guztia egia zen edo ez zen, ezin jakin dezakegu, baino krakena existitu zela, zientziak baieztatu digu. Bai, hori da. Eta gainera, orain esan dezula itsasontziak ba, bueno, jaten zituela edo, ba, bueno, baita deskubritu da, ba, bazuela hezurrak eta maskorrak birrintzeko ahalmena. Bueno, ez zuen izango, 20 metrorekin. Olagarro txiki batek besotik heltzen zaituenean egiten duen minarekin, ba, pentsa. Claro. Entzuleok, ba, guk olagarroen gai hauek baztertu behar ditugu. Jo, orain olagarro pixka jateko lekurik ez da izango, baina gustura jango genukeen, baina utzi egin behar zaituztegu. Informazioaren txanda da orain, musikariarena ondoren, Naiz Irratian, gu bagoaz bihar goizeko 10:05ean hementxe izango gara bueltan. Ondo izan, aio! Keep calm and bigarren kafea.